Bueno, arratsalde on guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Otsaieko osoko bilkura burutuko dugu, gaur 29 dugun honetan, eta ongi baderitzozue gai zerrendaren firmaren ondoren mozio bat aurkeztu denez eta atzo burutu genuen bozeramaile batzordean horrela hitz egin da, eguneko aztergaien zerrendan mozioaren puntua sartuko dugu 10. puntuan. Beraz, 10. puntua izango da Ahotsa Anitzek aurkezturiko mozioa osasun zerbitzuen hobekuntzaren inguruko proposamen batekin. 11. puntua izango da gobernu organoen kontrolari dagokion dekretuen irakurketa, edo berri ematea, hobeto esan da, eta 12. puntua izango da erregu eta galderen txanda. Ongi baderitzozue, bozkatu egingo dugu aztergaien zerrendaren puntu aldaketa hau, eta aldeko bozkak. Osondo, hau batez onartua. Beraz, aztergaien zerrenda badugula, hasiko gara lehenengo puntuarekin. Idazkaritzatik, bi udal bilkuretako akten irakurketa eta onarpenaren proposamena egingo dugu. 2023ko uztailaren 6ko eta 2023ko uztailaren 13ko akten inguruko onarpen proposamena hala badokio, edo zerbait esaterik baduzue. Ontzat emango ditugu beraz? Osondo. Bigarren puntuari dagokionean, alkate dekretu baten berri ematea eskatu zitzaidan aurreko udalbatzan, eta baita duela bi udalbatzan ere, 2023ko 3261 alkate dekretuaren berri ematea eskatu zitzaidan. Dekretu hau Moskenea baserriaren inguruko dekretu bat da, 16 horriko dekretu bat da, orduan ongi baderitzozue, ebazpena irakurriko dizuet. Lehenengoa, arkitektu batek alkatetzaren 2023ko uztailaren 17ko 2023-2584 dekretuaren aurkako jarritako berraztertzeko errekurtsoa ezeztea da. Bigarren puntua, ez legezkotzat jotzea lehendik zeuden hormak eraisteko obrak, Moskenea baserrikoak zirelako, eta interesdunak aurkeztutako proiektu teknikoarekin bat etorriz, baserri hori berreraikitzeko lizentziaren legezko bidezkotasunaren oinarria osatzen baitzuten, lurzoru urbanizaezinean bizitegi erabilerarekin, nekazaritza eta abeltzaintzarako ustiapenari lotu gabe. Eta hirugarren puntua, Moskenea baserria berreraikitzeko alkatetzaren 2022ko azaroaren 8ko 2524/2022 dekretuaren bidez emandako obra lizentzia errebokatzea. Lizentzia emateko legezko oinarria izan ziren inguruabarrak eta baldintzak nabarmen aldatzeagatik transkribitutako txosten tekniko eta juridikoetan adierazten den bezala. Ez dakit galderarik argi geratzen den. Gonzalo? Bai, mi esker Igor. Bai, galdera batez ere zen, ustez, bai, 2023ko urtea zilean, bere gatazka kalean aitzen zen gai bat izanez, eta gero dekretua ikusi bat bertan bera gelditzen zela lizentzia. Hori ondo irakurri duzu, bertan bera gelditua, baina galdera da, nola dagoen gaia oraintxe bertan. Obrak, egindako obrak eta bereziki hormen eraizketa ez legezkotzat jozen, eta baserriaren berritzea oinarritzen zenez lehendik zegoen eraikinean eta eraikinerik ez dagoenez, obra baimen horren dekretua baliogabetzat jotzen da eta errebokatu egin da obra baimena. Bai, hori argi jartzen du dekretua, baina galdera da, bertako nagusileko udalak
ja itxita dago, ezin da egin, ego dago legiteren bat, o ez dakit, o... Adierazi dute, ez dakite legitea sartuta dagoen momentu honetan, baino udal honen aldetik behintzat garbi adierazi behar da, egin zirela lan batzuk txostenean edo dekretuan irakur dezakezuen bezala, esan dut 16 horriko dekretu bat dela eta ez da bakarra baizik aurretik ere egon ziren beste dekretu batzuk, eraitsi ziren horma batzuk baldintzatzen zutenak eraikigarritasunaren aukera ematen zutenak ziren, oinarri hori ziren, eta hori eraitsita landalurrean dagoen eremu batean ezin da eraikin berririk egin, eta orduan udaletik teknikariek egindako txostenetan oinarrituta aurretik zeukan obra baimena errebokatu eginda. Noski dekretu bat egiten denean, edo zeinek badauka eskumena edo eskubidea helegite bat aurkezteko, bai udalean bertan, bai epaitegietan, eta ulertzen dugu epaitegietako bidea edo adierazi zaigu epaitegietako bidea jorratuko dutela, eta guk uste dugu teknikariek behintzat horrela ebatzi dutelako, oso garbia eta oso argia dela gertatutakoa, eta prozedura horretan teknikariak egindako txostenean oinarrituta errebokatuta dago momentu honetan obra lizentzia, eta ez dago lursail horretan eraikinik, eta beraz landalurra denez ez dago eraikitzeko aukerarik. Ez bali mago espropiazio agrikola bat, tartian. Bale, eskerrik asko, Igor. Ez bali dago eraikinik, ez dago etxe bizitzarik eraikitzeko obra baimenik ematerik. Esplotazio agrikolarik, ez dakit han badagoen, baina ez dago etxe bizitzarik eraikitzeko aukerarik landalurrean delako, eta landalurra denean, naiz eta lehen baserri bat bazegoen, eta baserriek bere babes maila ere badaukaten, momentu honetan ez dago inolako oinarririk udal honek eraikigarritasun ikuspegi batetik etxe bizitza bat eraikitzeko baimenik emateko aukerarik ez dago. Mi esker azalpenegatik. Ez horregatik. Ongi baderitzozue, beste galderarik, barkatu? Ez? Ongi baderitzozue, jarraituko dugu. 3. puntuarekin, 2023 ekitaldiko 4. iruileko informazioaren berri ematea da. Eta hemen, aipatuko ditudan 2 puntu nagusiak, ordaintzeko bataz besteko epea, Hondarribiko udalak jasotzen dituen fakturak ordaintzeko bataz besteko epeari dagokioena, ez soilik Hondarribiko udalak, baita Hondarribia Lantzen eta Arma Plaza Fundazioari dagokionak ere, eta 4. iruilekoan 4 milioi eurotik gorako ordainketak burutu dira, eta bataz bestean 8 egun terdi azpitik da ordaintzeko epea. Hondarribiko udalaren kasuan 8 egunetik bera, dela kopururik handiena, eta Hondarribia Lantzenen kasuan ia 33 egunekoa, eta Arma Plaza Fundazioaren kasuan 26 egunekoa. Gogoratu nahi dut, legez ezarrita dagoela 30 eguneko epean administrazio publikoak egin behar dituztela beraien ordainketak, beraz gure buruari ere erronka jarri dugu, naiz eta hobetze bide batean bagauden, Hondarribia Lantzeneko 32,64 eguneko epe hori oraindik eta 30 egunen azpitik jartzeko badaukagun lanketa bat. Eta bestalde aurrekontu exekuzioari dagokionean 4. iruilekoaren berri emateko garaian, jaso duzute dokumentazioa, baino aipatu beharra daukat, diru sarrerak urte osoko irakurketa egiten dela, eta ekitaldiko diru bilketa 25 milioi eurotik gorakoa izan da, eta aurreko ekitaldietako diru bilketa 1 milioi euro terditik gorakoa, beraz 26 milioi euro terditik gorako diru bilketa izan du Hondarribiko udalak, eta gastuei dagokienean ekitaldiko ordainketak
24 milioi eurotik gorakoak, 24 milioi 750.000 euro ingurukoak, eta aurreko ekitalditatik etorritako konpromisoengatik ordainketak ia 2 milioi eurokoak izan dira. Beraz, 26 milioi 600.000 euro ere, gutxi gora bera, eta aurten aipatu beharra daukat, informazio honen arabera, Hondarribiko udalak gastu handiagoa izan duela diru bilketa baino, nahiko orekatua den arren 100.000 euroko gastu handiagoa izan duena diru bilketa baino. Hala ere, zehaztasun gehiago izango ditugu kontuen likidazioa egiten denean, eta kontuen onarpenera ekartzen dugunean urte erdialdera edo, izango dugu zehaztasun gehiago eta xehetasun hobeagoak. Galderarik, Josu? A ver, es verdad que esta... Egia da. Oraindik ere likidazioari itxaron beharko diogula. Hala eta guztiz ere, adierazi behar da, aipatutako kopuruak, aipaturikoak direla, horiek zuzenak dira, baina azken batean, ikusten dugu, kontu hartzaileen txostenaren arabera hori guztia urtarrilaren batean eta urtarrilaren 31 bitartean ikusten da hor gastuak aldaketarik izaten duen edota 2023ko partidarik agertzen ote den beranduago gastu aldaketa horietan. Eta hor badago ezberdintasunik, egia da, hor badagoela aldaketarik, baina kredituak 45 milioi ingurukoak izan dira. Eta bestetik hor 26.678 dira hor aipatzen direnak, hor milioi ugari geratzen dira tartean. Ikusi beharko dugu 2023 urtean zen konpromiso hartzen den, hurrengo urtean likidazioa egin ondoren, agortu edo erabili ez diren partidarik balego. Aurrekontuan agertzen diren partida horiek ero erabiltzen ez badira, edota kreditu aldaketaren bidez ere baliatzen ez badira. Hori ikusiko dugu, altxortegian gerakinik geratuko den edo ez, eta hori ikusi beharko da. Beste irakurketarik? Bai, Maria, mesez? Horrelako gai tramitazio aldetik eta administratiboak diren gaiak horrelako lasaitasunarekin jorratzea, hemen historikoa daukagunok, egia esan postu egiten dit. Urtetan Josu da hemen historikoena eta bera segurazki parte hartu du horrelako irakurketetan, baina egia da ze nola aldatzen diren gauzak, azkenean txosten berdinekin, azalpen berdinekin, batzordean teknikoek berdina azaltzen dutenean, nola aldatzen diren gauzak gobernuan daudenean batzuk eta beste batzuk oposizioan. Orduan gure aldetik normaltasunez ikusten dugu egoera hau, esan dudan bezala tramitazio administratibo bada, berri emate bada, hemen ez dago susmo txarrik, ez dago galdera gaiztorik, bestetik da udalaren jarduketaren berri ematea, eta horrela hartzen dugu gobernuan ginenean bai, eta orain oposizioan gaudenean ere bai. Eta ejekuzioari dagokionez, ez da erraxa azkeneko 6 hilabeteko ejekuzioari begiratzea bakarrik, guk oraindik ez dugu baloraziorik egingo, azkeneko kreditu aldaketa guk onartuta izan zela, eta pena ematen digu hainbat inbertsio ez dirala gauzatu urtean zehar, ez da bigarren 6 hilabete horietan, orduan ejekuzioari dagokienez, Josuk esan duen bezala kontu orokorra onartzen denean egingo dugu balorazio sakonago bat, eta noski datorren urtean Botxanitz eta Etxe Bilduren aurrekontua ezagutzen dugunean eta bere ejekuzioa, orduan izango dugu aukera horren balorazio zehatzago bat egite. Bai, eskertzen da zuen ekarpena, uste dut lehen egiten zela irakurketa bat exekuzioaren inguruan, eta orain ere egiten dela irakurketa bat exekuzioaren inguruan, lasaitasun osoz, lehen ere lasaitasun osoz egiten zen bezala irakurketa bat, erronkak jartzeko gaude hemen, eta erronka bezala noski zalantzari gabe beti helburua izan da
nirea eta gobernu taldearena aipatu izan dugu aurrekontuaren exekuzioa 100% gerturatzeko edo helburu hori jartzen geniola gure buruari. Bai ikuspegi honetatik aipatu nahiko nuke, oroitzen baldin bagera, bigarren hiruhilekoaren azalpena eman zenean, ordainketak adibidez 10 milioi euro terdi ingurukoak zirela lehenengo 6 hilabetean, eta bigarren 6 hilabetekoan edo bigarren zati honetan ari garenean 26 milioi euro terditik gorako exekuzio batetaz ari garela. Beraz, iruditzen zait alde horretatik erronka jarriko diogu gure buruari noski, baina lehenengo 6 hilabetekoaren exekuzio maila eta bigarren 6 hilabetekoaren exekuzio mailan nabarmen bideratu direla altzen gehiena exekutatzera. Izan ere hori, aipatzen dudan bezala 10 milioi euro terditik 6 hilabetetan 26 milioi euro terditik gorako jauzia, iruditzen zait badela saiakera baten adierazle, eta saiakera horretan jarraituko dugu buru belarri ditugun baliabide guztiak erabili ahal izateko noski, eta talde honen behintzat konpromisoa ditugun baliabideak ahalik eta gehienean, ez barimada denean edo dena baina gehiagon erabiltzeko helburu garbia daukagu noski. Eskerrik asko. Berri ematea denez, jasotzen da aktan, eta iruditzen bazaizue, hurrengo puntua, laugarren puntua ere berri emate bat da. Kasu honetan, ekintza planaren berri ematea da, eta ekintza plana aipatzen dugunean nondik datorren, ez? Lehenengo udal kontu hartzaileak 2022ko ekitaldiko egindako barne kontroleko laburpen txostenean adierazitako akatsak zuzentzeko hartu beharreko neurriak zehazten ziren, eta neurri horiek ekintza plan baten bitartez jasotzea dagokio alkateari, eta aurkeztu zaizuen txostenean jasota dago kontu hartzaileak egiten zituen iradokizunen ekintza plan bat edo plangintza bat, ez? Ekintza plan honen helburua azken finean da udaleko ekonomia eta finantza kudeaketa hobetzea, eta lehengo puntuan hitz egiten aritu garen gaiarekin guztiz lotuta dago, hau da, beti hobetzeko badaude eta erronkak izango ditugu, baina horiek planifikatu egin behar ditugu, eta hau da planifikazio horren adierazle bat. Eta labur bilduz edo ulergarria esateko behintzat 4 arlotan jorratu da ekintza plan hau, alde batetik kontratu txikiei dagokiona, zerbitzuak, hornidurak eta obrak modu errepikakorrean kontratu txiki bitartez kontratatzen dira, eta hori zuzentzeko urtean hitzeko plan bat egingo da, zuzentzera bidean. Beste alde batetik kredituen judizioz kanpoko aintzatespenak, hainbat alditan ere eduki ditugu eztabaidagai udalbatza honetan judizioz kanpoko kreditu hauen aintzatespenak, eta alde neurrian nire helburua izango da desagertaraztea egiten den urrats hori. Ulertzen dugulako gure lan prozeduretan duela jatorria, eta kontabilitate itxieraren instrukzioa jarraitu beharrekoak direnez, itxiera 2023ko itxiera burutu denean, saiakera berezia eginda horrelako epez kanpo etortzen diren faktura horiek ekiditeko neurriak hartzeko. Hirugarren ardatza izango da diru laguntzei dagokionean, eta tramitatzen dituen sail bakoitzak mekanismoak ezarri beharko ditu onuradunek diru laguntzaren zuriketa egokia egin ahal izateko. Eta horretarako aurreikusi dira bilerak burutzea onuradunekin eta lanketa bat egitea, ondoren zuriketa egin behar denean arazorik ez izateko. Eta laugarren ardatza Hondarribia lantzen eta arma plazari dagokionak dira. Hau da, udalekoak ez diren, baina gure lotura duten ente horiei dagokienean. Eta Hondarribia lantzenei dagokionean, aipatu beharra daukat,
lanketa bat egiten ari garela, baina lanketa hori gauzatzen ez den bitartean, bai jasotzen ditugula ekintza plan honetan, kiroldegi eta ardorako ustiaketarako kontratuak esleitzea, kontratu txiki eta errepikakorrak lizitatzea, horiek kontratatzailearen perfilean publikatzea, eta kiroldegiaren ustiapena egiten duen enpresari ordaindutako gehiegizko kalte ordaina konpentsatzea helburu jartzen da. Eta Arma Plaza Fundazioari dagokionean aldiz, langilearen egoeraren azterketa bat egingo da, ikusten delako, badaudela ziurgabetasun batzuk orain arteko ereduan oinarri hartuta. Ez dakit galderarik baduzuen. Josu? Bueno, los 4 esquemas con los cuales Hor, ikusi dugu, lau eremu antolatzen direla, udalaren eraginkortasun fiskal eta ekonomikoa hobetzeko. Egia da, alderdi fiskal eta finantzari hori aztertzen dugunean, badirela, mahai gainean jarri beharreko beste auzi batzuk ere, eta erantzule politiko garen aldetik elementu batzuk kontuan hartu behar genituzke. Orain arteko eremuak ongi daude, baina ikusten dugu gobernu taldeak horren analisia egiten duenean beste gai batzuk ere kontuan hartu beharko lituzkeela. Orain arte, Hondarribia Lantzenen inguruan izandako elkarrizketatik abiatuta, bertako likidazioa aipatzen da, eta hemen ere agertzen da, behin eta berriro agertu dira gai horiek erdiguneko gai gisa. Baina bada, batez ere kezkatzen gaituen gai bat, diru laguntzen gaia. Bueno, ez dakit gai hau benetan eremu fiskalarekin zuzena lotzen den, baina hor badago erakunde bat, nolabait diru laguntza handiak jasotzen dituena. Musika eskolaz ari naiz. Hau, jakinarazi nahi nuke, izan ere hor badakigu diru laguntza handiak ematen zaizkiola musika eskola horri eta hor daude. Ez dakit hori ekintza planean sartzen den, ez ekintza plan fiskalean, baizik eta udalaren ekintza plan horretan ez dakit hor nola aztertzen den gaia, baina nik aipatu egin nahi nuke izan ere gu eta denok izango gara lekuko duela 4 urte esfortzu handia egin zela, fundazio izaera eman, edo ez, egoera bera aztertuz. Izan ere, momentu honetan, diru laguntza batzuk ematen zaizkio, baina ez dakigu egiten diren kontratazioak dagozkionak diren, edo ez, eta ez dugu azterketarik egiten horren inguruan. Hor utziko dut gaia, eta bada beste alderdi bat ere aipagarria iruditzen zaidana. Txarritan, aipatzen da, eta batez ere Hondarribia Lantzenen kasua eta kiroldegiaren kasua. Kiroldegiaren kasu honetan, burauste ugari izan ditugu fiskalitate aldetik, izan ere 2020an hor kontratua eten egiten da edo amaitu egiten da, eta kontratazio eredu berri bati ekiten zaio. Non, kiroldi honek funtzionatzen jarraitzen duen, eta guk hor zor batzuk biltzen ari garen, eta ez dugu, benetan, kiroldegiaren kontrol egoerarik, eta ez kontrola bakarrik, azkenean, egoera konplexu batera eraman gaitu, eta salbuespenezkoa da erabat, eta hori argitu egin beharko genuke. Kasu honetan, eta iruditzen zait horrela berresten duela teknikariaren txostenak ere. Eta hor, agertzen diren gai horretan, Hondarribia Lantzenen likidazioa hitz egin beharko genuke. Kasu honetan, nik gai hau ez daukat hain argi. Ez dakit batera edo bestera jo beharko ote genuen, baina gogorrazi nahi nuke duela 2 urte, gutxi gora bera, apostu berezia egin genuela Hondarribia Lantzenen alden. Hondarribia Lantzen, erakunde publiko izatea nahi genuen, eta udalak finantzatzea batez ere
egoera berezia zuelako eta duelako Hondarribiak. Etxe bizitzaren egoera zari naiz. Guk udal honetan gai hau landu nahi dugu eta hor konpromiso sakonak hartu behar ditugu. Bestela, gure gazteak hor ikusten dugu, arazoak izaten duela eta etxe bizitza arazo larria dugu gaur egun. Eta iruditzen zait, gizarte zerbitzuak ere horren jakitun direla. Baina benetako arazo bat dugun unean, konpontzeko, sarritan muturreko erabakiak hartzen ditugu. Muturrekoak diodanean, hor gauzak eratzera jotzen dugu eta esku hartzera jotzen dugu. Eta hemen, kasu honetan, saiakera egin dugu, Hondarribia lantzenen alde. Hor badakigu zor finantzariak dituela, baina dituen zor horiek, guk 1,5 milioi jarri genuen hor. Pandemia garaian udalak laguntza eman behar zuen eta momentu honetan, hor zor batzuk metatu dira, ez direlako ordainketak behar bezala egikaritu. Eta orain eztabaidatzen ari gara, ea 200.000 euro horiek ordaindu behar ote zaizkion. Eta hori aipatzen dut, ekintza planerekin lotuta, izan ere ekintza plana oso ongi dago. Eta sarritan erabilezakegu, ulergarria da, eta ongi antolatu daiteke. Eta esan dezakegu, ekintza planak ere alderdi fiskalere orduela, baina batzuetan begira aldatu behar da. Eta politikaren betaurrekoak jantzi behar dira. Eta iruditzen zait, kasu honetan, duela 2 urte, esate baterako, Hondarribia lentzen aipatzen genuenan, eta bertan, etxe bizitzaren gaiari heltzeko sozietate bat eratzea antolatzen genuen hor alde zaharraren kasua genuen. Eta bertan, hor badira, ikusi genuen enpresak behar dituen, Bilbon gertatzen bezala, hor enpresak jarri behar zituela udalak, berak, eta hor dago, ez dakit hori bera den irtenbidea, edo hirigintzan batzorde berezi bat osatu beharko ote dugun horri konponbidea emateko edo zein den irtenbidea. Baina erabakiak hartu aurretik konponbideak mahai gainean jarri behar dira. Eta konponbiderik adosten ez badugu ez gara inora iritsiko. Izan ere, gai hau konpontzeko lehen harri sendo bat behartzen dugu edo bestela urteetan bertako jendeak edo herritarrek ez dute Hondarribian bizitzeko aukerarik izango, eta hori oso argi daukat. Hondarribian etxe bizitza oso garrantzitsua izan zen, eta Muliaten jarri ziren esfortzuak bere garaian, baina hor geratu zen, eta orain alokairuko etxe bizitza sustatzen ditugu presarekin batera, baina hor geratu da. Eta apo berria egiten dugunean, udalaren apo berriak erabakiak hartu beharko ditu. Izan ere ez diogu eskatuko bisesari izatoz eta egizuek etxe bizitzak, izan ere bisesak berak baldintza jakin batzuk jarriko dizkigu, batzuetan onuragarriak izango direnak eta besteetan ez herritarrentzat. Hori guztia esanik, azpimarratu nahi nuke, erabakiak hartu aurretik eta bertan ekintza planean adierazi aurretik hausnarketa bat egin behar dela. Gu, noski, ez gauden kiroldegiaren arazo guztia udalera pasatzaren kontra, hori egingarria iruditzen zaigu, eta batzuetan, iruditzen zaigu gainera hori dela, bideragarriena, ez bakarrik ikuspuntu finantziariotik, baita herritarren poltsikori begiratzen badiogu ere. Izan ere, hor, ikusi beharko dugu, hor tasa batzu jarriko direla, eta udalaren tasa horiek ekarriko diotula onura hori herritarrei. Hori, eta tasoiek udalak berak kontrolatu behar ditu. Eta hori da guk herritarren aurrean daukagun erantzukizunetako bat. Beraz, lehenik eskatu behar dut hausnarketa bat egitea honen guztiaren inguruan. Bestetik, azpimarratu ideia ona iruditzen zaigula, herritarri onura ekarriko dielako, eta, konponbideak bilatu ahal izango ditugula, eta gainera kirola eta hezkuntza sustatu. Izan ere geuk erabakiko ditugu prezioak. Eta, planak egiten ditugunean, nolabait borondate politikoa, arima politikoa jarri behar diogu gai batean edo bestean. Eta hausnarketa hori jarri nahi nuke hemen mahai gainean.
bueno, baliatuz, aukera edo abagune ona izan dezakegula. Hausnartu egin beharko dugulako honen inguruan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Josu, bi esaldirekin gelditu naiz. Me parece muy bien y es una buena idea. Eskerrik asko ekintza planaren inguruan horrekin geratzen naiz. Beste ekarpenik? Jarraituko dugu 5. puntuarekin ongi baderikotzozue. 2023ko ekitaldiari dagokion barne produktu gordinaren bilakaerari lotutako 0,5ko ordainsari igoera osagarria onartzeko proposamena da. 2022 urte amaieran estatuko gobernuak eta sindikatuek akordio bat sinatu zuten, non 2022, 23 eta 24 ekitaldietarako soldaten igoera nola artikulatuko zen adierazten zen. Bertan, zati finko bat jasotzeaz gainera, zati aldakor bat aurrikusten zen. Zati aldakorrak ekitaldian zehar zenbait aldagai ekonomikoren bilakaeraren araberakoa izango zena aipatzen zen, hala nola kontsumerako prezioen indizea eta barne produktu gordina nagusiki. 2023an 2,5ko igoera aurrikusi zen zati finkoari zegokiona, eta urtean zehar 0,5ko igoera ahalbidetu zen aldagai ekonomikoak aldekoak zirelako. Orain aldiz, Ogasuna ministeritzak beste 0,5ko igoera bat ahalbidetu du, balio 2023ko balorazio ekonomikoa egitearekin batera, eta azken aldagaiaren zati hori aplikatzea ahalbidetu du. Beraz, proposatzen dena da, 2023ko urtarrilaren lehenetik, atzera eregina izango duen, 0,5ko beste igoera bat egitea udal langilegoaren lansarietan, eta orotara, igoera honekin, 2023 ekitaldiko igoera 3,5koa izango da, eta zer suposatuko duen udal kaudimenean, 0,5ko azken igoera honek 29.000 euro inguruko kostu bat izango duela jakinarazten da. Hitzartzerik edo egin nahi da? Gonzalo Mesedes eta Josu kendu aurikularra. Bueno, gure aldetikan batzorren esan genuen moduan, da legeraren arabera, begi honez ikusten dugu igoera hau, igual batzuentzat nahikoa izango den edo ez den izango, baina bueno, hau Madridetik datorrenez eta esan zuten moduan 2,5 eta ipatu duzun moduan 5 izango zela eta gero beste bilek urte itxideran ingo zela, ez dugu deus esaterik eta alde ingo dugu. Beste inork, zer esaterik? Bozketara pasako gara, aldeko bozkak, aho batez onartua. Eta 6. puntura pasako gara, administrazio unitateak berregituratzea, giza baliabideak antolatzeko plan partzialaren aldaketa onartzeko proposamena. Bueno, 2000 hau lehengo puntu baten jarraipena da, eta azalpena emango dut. 2023ko abenduaren 20an udalbatzak administrazio unitateak berregituratzeko giza baliabideak antolatzeko plan partziala onartzea erabaki zuen. Helburua zen administrazio laguntzaileak administrari bihurtzea dagokion prozedura eta betebehar guztiak beteta. Eta hori plangintza batean jaso zen. Handik onera jabetu gara aldiz, aurreikusita etzegoen egoera bat gertatuko dela eta proposamen honen bitartez giza baliabideak antolatzeko plan partzialaren aldaketa egitea proposatzen da. Zein da aurreikusi ez genuen egoera, badaudela administrari laguntzaile batzuk funtzionarioak direnak bereien plazarekin gaur egun, eta badaudela beste administrari laguntzaile batzuk udalean urte luzez lanean daudenak, baina
ez daukatena funtzionario izaera eta egonkortze prozesu baten barruan daudela. Eta bete behar guztiak betetzea aipatzen dudanean, administrari laguntzaile hauek administrari izateko besteak beste azterketa bat gainditu beharko dute, beraien legeak ezartzen dituen baldintzak betetzeko, hau da, gaitasuna, meritua, aukera berdintasuna eta publizitatea errespetatu behar direlatik. Gaur egun karrerazko funtzionarioak direnek 6 hilabeteko epean egin ahalko dute maila zigotzeko azterketa hau. Baina egonkortze prozesuan dauden administrari laguntzaileak 2 urteko aintzinatasuna behar dute prozedura hori burutu ahal izateko. Lehen etxi dugu, jada funtzionaria diren horiek ez 2 urte itxoin behar izatea eta ondoren 6 hilabetetan prozedura egitea, baizik orain onartzen dugunetik 6 hilabeteko epean prozedura hori burutzea eta egonkortzen diren administrari laguntzaileak 2 urteko aintzinatasuna egiten dutenean 6 hilabeteko epe horretan ere egin ahalko dute azterketa bat administrari bihurtzeko. Honekin zer esan nahi dugu? Ahalbidetu nahi dugula lehenbailen administrari laguntzaileak administrari izatea, baina badaudela batzuk oraindik ez dituzketela baldintza guztiak beteko eta ez dugu baldintzatuko denen egoera hobetzea hemendik 2 urte eta erdira arte, baizik batzuk orain egingo ditugu 6 hilabeteko epean eta besteak 2 urte eta erdiko epe horretan. Argi geratu da edo zalantzarik? Bozkatuko dugu beraz giza baliabidea. Bai, hitzartea nahi bada, noski. Gonzalo, edo, Kalixa, barkatu. Bai, eskerrik asko. Ez. Bueno, zerbait ez dateagatik, eskerrik asko. Zer baino lehen eskerrak eman nahi dizkiogu personal saileko langilei, zuk aipatu duzun bezala Igor, 2022tik egonkortze prozesuan gaudela, azkeneko hilabetetan lan asko eginda pertsonalaren gaien inguruan, eta, gure eskerrak beraiei. Zuk aipatu duzun bezala, pendiente zegoen administrari laguntzaileen egoera, eta kasu honetan, 8 eta 4, eta 4 horiek azaldutako baldintzengatik, ezinezkoa da momentu honetan. Batzordean aipatu genuen gu modu eraikitzailean lan egingo dugula pertsonal gaietan ere. Komiteak argi esan zuen begi honez ikusten zutela emango den pausoa eta gure aldetikan bukatzeko hori zenbat eta langile gehiago eta baldintza honetan udaletxean eskainiko dugun zerbitzua hobeago izango dela. Eskerrik asko. Beraz alde egingo dugu. Bai, eskerrik asko. Josu? Intervención lo voy a hacer en la segunda parte. Bigarren partean hartuko dut hitza eta izango da modu orokorrean 6. eta 7. puntuan aztertzeko azken batean iaia gauza bera dira. Eta beraz hor hartuko dut hitza. Eskerrik asko, hemen azkenean más de lo mismo ez da, 2 puntu desberdin dira, bestela puntu bakarrian aurkeztuko ziren, baina norberak libre da nahi duenean interbentzioa egiteko, nik bai eskertuko nuke, gaiari dagokion inguruko irakurketa bat egitea. Bai gogorarazi nahi nuke, bozkatu aurretik, aipatu ez dudan gai bat ere geratu zaidala, orain Kalixa interbentzioa egiten ari zenean gogoratu naiz, administrari hauetako baten eginkizunak ere aldatu egingo dira, liburutegiko administrariaren eginkizunak aldatu egingo dira, izan ere lehendik jasota zeuden eginkizunetako batzuk jada ez ditu burutzen eta eguneratu eginda ere administrari horren, orain administrari laguntzailea den horren, baina administrari izatea espero dugun horren funtzioen fitxa ere eguneratu egiten da, eta hori ere bozkatu behar dugunez, bozkatu aurretik aipatu nahi nuke. Beraz, bozkatuko dugu? Aldeko bozkak? Eskerrik asko hau batez onartua. Eta pasako gara
zazpigarren puntura, eta hau ere pertsonalaren inguruko puntu bat da, eta aurrekoarekin lotura bat ere badaukala, naiz eta ez diren gai berdinak noski, baina zazpigarren puntuak dio 2024ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzea proposatzen dela. Eta horretarako halabeharrez aurreko puntua onartu beharra zegoen eta aurreko puntua onartuta eta pertsonal batzordean izandako bileran gobernu talde honi eskatu zitzaion bezala bi aldaketa jaso dira plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan. Alde batetik administrariei dagokiona, lehengo puntuan aipatu den bezala, eta proposatzen dena da utzi dagoen administrari laguntzaile plaza bat amortizatzea, barne promozio bidez administrari lanposturako egokituko diren 12 plazak amortizatzeke jarriko direla, hau da, egonkortzen direnean amortizatu egingo dira, eta horren ondorioz, oinarrizko administrazio unitateko 13 plaza sortzea da proposatzen dela, eta bestaldetik bigarren ikuspegi batean ere beste aldaketa bat, eta hau pertsonal batzordean gobernu taldea jaso genuen eskariari erantzunez, euskaltegiko langileei dagokiena da. Eta honetan euskaltegiko bi puntu desberdintuko ditut, batetik euskaltegiko zuzendariaren lanpostuari dagokiona, udaliz mailako lansarira egokituko da bere lansaria, eta orain arte zeukan dedikazio bereziko osagarria ezabatu egingo da, ulertzen delako ez dela modurik zuzenena dedikazio bereziko osagarri baten bitartez lansarian jasotzea. Eta bestaldetik euskaltegiko irakasleen lansariak udalitz 15 mailako lansarira egokituko dira. Gogoratu nahi dut, beraien kategorian zeuden langileen artean kontsideratu zela zaurgarriak diren langile bezala, abi kategoriakoak, eta beraz batzordetik ere eskatu zen egoera hori nolabait eguneratzea eta hausnarketa baten bitartez eta legezko txosten guztia jasota, 12. maila batetik irakasleak 15. mailara pasako dira eta zuzendaria 18. mailara pasatzea beraien lansariaren tartean edo proposatzen da. Hau jasotzen da aurkeztu zaizuen dokumentazioan eta alkate probidentzia eta teknikarien legezkotasuna jasotzen duten 26 eta 27 txostenetan justifikatzen da egindako proposamen guzti hau. Ez dakit galderarik edo zalantzarik baduzuten. Bai, Kalixa? Bai, eskerrik asko. Bai, 2023ko abenduaren batean, udal kudeaketa batzordea ospatu genuen, bertan gobernu taldeak ez zuen proposamenik ekartzen euskaltegi langileen inguruan, bertan azaldu ziren langileak, eta bai H. Bildu, PS eta EAJak eskatu genuen, naiz eta lanpostu balorazio ez egon, kontuan hartzia, langile hoien eskaera edo ez. Zeuden idatzi batzuk eta bertan eskatzen zuten beraien baldintzak, lan baldintzak aztertzea edo kasu hontan gaur onartuko dugun bezala hobetzea. Egia da ere bai, gobernu taldea konpromiso hartu zuela momentu horretan, beste hiru alderdi politikoen eskaera eta gero aztertuko zuela, eta egia da aurreko astean, udal kudeaketa batzordean onartu genuela, zuk alkatea aipatu duzun bezala, maila horiek igota, eta begi honez ikusten dugu, zorionez, langile horiek puntu bat gehiago dutela, eta langileen balorazio arte, gero ikusiko da etorriko dena, eta lehen esan dudan bezala, gu begi honez ikusten dugu proposamena, komiteak ere bai ala ikusten zuen, eta euskaltegiko langileek ere bai, ez da beraiek eskatzen zutena, binon begi honez ikusten dute. Beraz gure aldetikan,
aldeko bozka izango dugu. Eskerrik asko. Josu, Bai. Bueno, nire bera globalki hartuta, ez da? A ver, yo creo que, a ver, Nik uste dut, egonkortze prozesu azten denean Europako dekretua eta Espainiako gobernuak duela 2 urte gutxi gora bera hor epaiak izan zirelako bitarteko funtzionarioen figura arindu behar zela administrazio publikoetan, orain epeak beste zen epai batek murriztu du aurreko legealditik dator, ez da legealdi honetakoa gai hau, eta han esaten ziren zeintzu ziren irizpideak eta zeintzuk epeak administrazio publikoak nola edo ala normalizatu eta humanizatu behar genuela, nola edo ala bitartekotasun batzuk harrigarriak ziren jendeak ezin zuen bere bizi proiektua gauzatu lan egoerari lotuta zegoen pertsona batzuek 5, 9, 7, 10 urte zeuzkaten ezelako aukerari gabe eta beti ere zintzilik zutela nola edo ala batetik edo bestetik jotzea egoera eta azkenean oinarri batzuk jartzu ziren administrazio publikoa Espainian normalizatzeko, iruditzen zait oso pausu importantea dela eta bairatu behar dugu zeharrezari direlako Europatik esaten 5 3 urtera pasa behar zela eta beste gai batzuk, baina aurreko legealditik datorkegun aurreko legegintzan mugimendu batzuk egon ziren, konpondo egin ziren, esaterako lanak egiten dituzten pertsonak doitu egin ziren, beren mailak eta gauza batzuk egin ziren momentu horretan. Uste bai genuen egin beharra zegoela. Zu administrazioa hor maila baten zaudenean dena doa bata bestearen atzen eta nola dago nire egoera, esaten dute denek egonkortze prozesu hor dago, baina zer egiten du gainerako jendeak hori da erantzuna eta galdera mundu guztiak egin duena eta orain egoera horri erantzun behar diogu. Gaiura konpondu genuen, ebatzi genuen, aldaketa batzuk izan ziren garai hartan, liburutegikoa, egon ziren aldaketak ere bai, nik uste garai hartan bai, hor gazterian eta animazio soziokulturalean izan ziren aldaketak, ze gertatu zen aldaketa horiek gauza bat dakartela, beste batzuk, eta zein zen kontua, beste batzuk, administrari laguntzaile batzuk, bere administrazio lanak egiten zutenak, eta beren egoera konpondu gabe zegoen, eta hori zen neurri baten giltzarria. Garai hartan ikusi genuen oso beharrezkoa zala horri eustea, eta lege gintzaldi honetan eutsi diogo gaiari. Horrezaz aparte beste gai bat zegoen, nik uste izan zen Goioren gaia eta beste gai batzuk egin zirenak batez ere doitzeko osagarriekin eta lan mailekin. Eta hemen denak mugitzen hasten dira, baina gobernu taldeak betik atera izan du erretolika moduan egin beharra dagoela lanpostuen balorazioa, lanpostu guztiak baloratu behar dela, baina balorazioa egiten den bitartean denak ari dira mugitzen, mundu guztia zaitu balorazioa zondo, baina hemen une honetan mugitu beharra dago, norberaren egoera oso ondo dago hori dena, baina konpondu behar duguna da hemen gauden ona une honetan, eta hori da neurri baten orain daukagun eginkizuna. Eta hori esan da, nola edo ala administraren gaia agertzen denean, kentzen direnak edo desagertu iraungitzen direnak laguntzaile batzuk eta bihurtzen dira administrari eta egia da horietako batzuk nahastu egiten direla beste egoera batzuekin eta hori lan ingeniaritza eta administratiboa egin behar da, zenbakiak eta doitzeko onartu behar dut langile zaila oso ondo ari dela lanean eta hori da gu daukagun sorte ona kasu honetan. Baina hori esan da, hor aipatzen denan lanpostu plana, etxe honetan ni sartu nintzenean beti aipatu izan da lanpostuen balorazioa. Orain hor dago,
baina bien bitartean jendeak erreklamatu egiten du, eta bilera egin genuenean garai honetan Kalixak hala esan du, eskaltegikoek esan zuten oso ondo deritzut, baina zertan da nirea, nola gaude gu momentu honetan, eta azkenean ikusi dugu egoera ez dela batere zuzena, jende horrek konparatzen bada beste administrazio eta beste udal batzuekin, beren egoera txikiagoa da, beragokoa eta 15. mailara heltzeko akordioa eta gero berriro aztertzeko eta igo ahal izatea, baina etxe honetan kontua ez da ora amaitzen. Beste atal eta pertsona batzuk udaletxekoek badauzkate egoera ezberdina eta gaur egungo egoeran haiei erreparatzen ez diegola, eta nik uste dut hoiena begiratu beharra dagoela. Balorazioa ondo dago, baina hasi behar dugu, baina orain txanpa positibo honi eutsi diogula alde honetatik egiten dugun guztia onuragarria baita langileentzat, udalak, jendeak azken baten egoera hobean egongo denez, hobeto ordainduta une honetan egin beharra, zuzen ordaindu behar zaien, eta beraz nik zer eskatzen dut. Oso ondo dago pantalla moduan jartzea, lanpostu guztien balorazioarena, baina nola edo hala, bidean jarri dugun jo bide horretan, hor erortzen ari diren zati hoiek, berriro osatzea modu positiboan, eta balorazioa helduko da, baina une horretarako administrariak egoera hobean egotea, gaur egun daudenak baino. Eta hori esan da ere bidea behar bada, baten bat geldituko da saietz batean. Batzuk bidean geldi daitezketan ikuste dut, nire ikuspegia da, guk ezin dugu onartu inor biderdian atzeratu eta gelditzea, hori da beste eginkizuna, beste erronka hor daukaguna, 10, 15, 16 urte eman dituztenak udaletxean, dena dela egoera, ikustea 2024. Urtearen amaieran postua ez eukitea gure udalean. Orain egiten ari gara ingeniaritza modu hau eta ikusita politikan oso importantea dela batez ere pertsonak gai hau konpondu ahal izatea, eta hori da daukagun eginkizuna eta egin behar dugu ahalegin handia. Eskerrik asko. Barkatu beste hitzarte bat ere eskatzen da, Garoa, zure da hitza. Bai, nik, gure aldetik hitza hartu nahi degunlako, adierazteko pixkat Kalixarek aipatutako norabidean. Gobernu taldeak erakutsi zuelako lanpostuen azterketa objektibo hori egin bitartean zaurgarrienei talde kolektiboi erantzun bat ematea, bide bat hasi zen, bide administrari laguntzaiekin, zaurgarrienekin, arrakala handiena zegoenarekin, eta gero gehitu zen euskaltegikoa. Hemendik gure aldetik ere ez da, pertsonal sailari egiten den lanketari errekonozimendu hori, baina baita ere pertsonal sailari norabidea markatu ziona hasiera horretatik, gobernu taldea izan delako, ze ulertzen du pertsonal sailak hor egondala ere aurretikan, baina ezin baldin baditu gauza batzuk egin izango zen norbait egetziolako politikoki norabide hori azaldu. Beraz, gure aldetik eta orain gobernu taldeko kide izanik ere, iritsi bitartean azterketa objektibo hori, ikusten da, eta nik uste dut langilegoari ere sortzen diola benetako esperantza, ez diela bakarrikan hitzak, ekintzak ere badaudela, ekintzak hasi dielako dagoeneko talde hauekin. Eta sinistuta gaude benetan hau egia dela. Bai, eskerrik asko Garoa, eta udalkudeaketa batzordeko buru bezala, aipatu beharra daukat niri ere interinitateak kezkatzen hauela asko. Baina lan plangintza egiterakoan, onartu genuen azkeneko udal batzan ez banago datozen 3 urterako plangintza bat oposak eta konkurtso bitartez 25 lanpostu finkatzeko.
ezin dena egin irakurketa, ezin dena da egin, edo ez dena ulertzen da egitea irakurketa bat gaurko ikuspegi batetik duela hilabete bete burututako udalbatza edo duela 2 hilabete burututako udalbatza kontutan hartu gabe. Hau da, 40 bat lanpostu egonkortze prozesuan daude, 42 ez banago oker, baina 40 bat lanpostu egonkortze prozesuan daude eta beste 25 lanposturen planifikazioa eginda datozen 3 urteetan oposaketa konkurtso bitartez esleituak izateko. Eta hori da guk gure buruari jarri diogun erronka 108ko aldi baterako tasun tasa eta Europar Batasunetik etortzen den helburu horietara heltzeko egingo dugun ibilbidearen helburua. Beraz, alde batetik interinitatearen gaia, noski nerik eskatzen didan gai bat da, baina horretarako udalbatza honek onartu du lan egiteko hildo bat ja, eta lanean gaude hildo horretan alde batetik. Eta bestetik aipatzen da, lanpostuen balorazio objektiboa egiterako garaian inoiz ez dela iristen, baina noski lanpostuen balorazio objektibo bat egiterako lanketak badauka bere prozedura bat, eta 2024ko ekaina aurretik espero dut kontratazio hori, lan hori egingo duen kontratazioa egina egotea ja, eta lanketa horretan buru belarri jartzea datozen hilabete hauetan. Eta horretarako ere oinarriak nahiko aurreratuak daude eta lanketa horretan bagabiltza. Nik gaurko puntu honen eztabaidatik ondorioztatzen dudana da neurri batean, noski, hasiera batean helburu batzu jarri genizkion geure buruari, eta zen modu kolektiboan eta zaurgarrienak ikusten genituen eremuetan eskuhartze bat egin behar genuela lanpostuen balorazio objektibo hori izan artean. Eta horretan jardun dugu. Eta hasiera batean aurri ikusten bagenuen ere administrari laguntzaileen egoera zela egoerarik zaurgarriena zegoena udaletxe honetan horretan jardun genuen, eta oraindik gaur ikusi duzuen bezala horretan gabiltza, baina badaude beste norbanakoak edo kolektibo batzuk, beste sail batzuk eskatzen dutenak beraien lansaria igotzera. Pentsatzen dut langile guztiei galdetu ezkero ia soldataren igoera bat egingo genioken denek esango luketela baiezkoa. Eta horregatik da hain garrantzitsua lanpostuen balorazio objektiboaren tresna hori. Objektiboki baloratuko delako norberaren funtzioak eta norberaren besteekin alderatuta eta beste administrazioekin alderatuta norberaren soldata maila zein den objektiboki baloratzea. Eta horretan buru belarri gabiltza eta ezin duguna da, eta nik ez nuen horrela aurrikusten, ezin duguna da, banan hasi denei beraien eskaeraren araberako soldata igoera bat burutzen. Baina eskaera egin zitzaidan, aztertu genuen, konpromiso hartu nuen batzordean aztertuko zela, teknikoki bideragarria ote zen aztertuko zela, eta nik hasiera batean aurrikusten ez nuen egoera baten bozketara gatoz gaur, bai administrariei dagokienean eta baita ere euskaltegiko langileei dagokienean, eta bigarren hau ez nuen aurrikusten hasiera batean lanpostuen balorazio objektibo hori egin artean, baina noski ateak ez daude itxiak, eta zuen eskaerak, langileen eskaerak aintzat hartzen ditugu, eta bideragarritasuna baldin badute noski prest gaudela egoera guztiak aztertzeko, eta hau da gaurko adibide nabarmenena. Hori bai esan nahiko nuke gure araubidean edo oinarrian ditugun araubidean udaleko edo zein administrazio publikoko funtzionario izateko baldintza batzuk bete behar direla nahi eta nahi ez. Eta lehen aipatu ditut, aukera berdintasuna, meritua erakutsi behar da, gaitasuna eta lehiakortasuna edo egin behar da. Hori denek pasatu beharko dute azterketa bat edo froga bat udal honetako funtzionari izatek, udal honetako edo zein beste administrazioko
funtzionari izatera iritsi nahi baldin bada, eta interinitatearen jetxiera noski zalantzari gabe azterketa eta betetze maila horrekin ezinbestean bat egin beharko da. Eta bide horretan norbait aipatzen da agian kanpoan geldituko dela, baina eske ez daukagu beste biderik non lau baldintza horiek bete behar diran, nahi eta nahi ez bete behar dira, udal honetako funtzionari izateko. Eta interinitatearen murrizketa nabarmena guztiz lotuta dago, zuzenki lotuta dago, funtzionari kopuru handiago bat izatearekin. Eta hori da jorratzen ari garen bidea, 4 urteetarako etorri gera kudeaketa bat honetara, eta 4 urteetarako plangintzan jarri dugun helburua oso handia da, baina bide horretan lanean jardungo dugu buru belarri, pertsonalki, teknikoki bakarrik ez, pertsonalki ere implikazioa handia eskatzen duelarik, eta horretan gabiltzala uste dut, eta horretan jarraituko dugula lanean. Beraz, ongi baderitzozue, bozketara pasako gera, 2024ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendaren aldaketa onartzeko proposamenaren alde. Eskerrik asko aho batez onartuta. Udalbatzaren 8. puntuari dagokionean, udal argitalpenak saltzeko prezio publikoak ezartzeko onarpen proposamena da. Eta, aipatu beharra dut, Hondarbiko udalak hainbat libururen argitalpena egin duela denbora lerroan zehar, baina baita ere 2019-23 urtean zehar. Eta data hauen aurretik publikatzen ziren liburuak ordenantza fiskaletan tasa bitartez jasotzen ziren ondoren salmentan jartzeko, baina teknikoki adierazi digute berez ez direla tasa baten definizioan egokitzen. Eta teknikariak egiten ziguten proposamena zen hori egoki jasotzeko prezio publiko bitartez jaso beharko zirela publikazio horien prezioak. Horretarako prezio publikoak ezartzeko ordenantza bat ere egin beharra dagoela esan behar dut, baina 2019-23 urteen artean hainbat argitalpen ez tasa bitartez, ez prezio publiko bitartez ere ez dira udalbatzatik pasa beraiei prezioa ezartzeko, eta gaur zerrendatuko diren liburu hauek jada edo salmentan daude, edo udal biltegi batean gordeta daude salmentara ateratzeko prest. Eta liburuak dira Pedro Barrusoren Hiri turistikoa eta La ciudad turística, autore berdinaren hauek ere ikusi zituen ibaiak edo Lo que el río también vio, Aitor Puche autorearen Primo de Riveraren diktadura eta La dictadura de Primo de Rivera, eta Estitxu Ortolaitzen Arilla Axalian Azila liburua. Lehen esan dudan bezala, prezio publikoak ezartzeko prozedura ohikoa ordenantza baten bidez izan beharko luke, baina Hondarbiko udalean orain arte ez dagoenez horlako ordenantzarik, gobernu taldetik ordenantza hau lehenbailen burutzea eskatu da. Eta badakigu dagokion sailean horren lanketan badabiltzala, baina kezkatuta ginen, baditugula liburu batzuk, salmentan daudenak eta ez daudenak prezio horiek udalbatzan onartuta, eta horregatik aukera bezala teknikariek aipatu digute ordenantza egin artean egokia litzatekela salmentan dauden liburuak edo salmentan jarri nahi diren liburu horien prezio publikoa akordio bitartez udalbatzan onarpenera ekartzea, eta hori da gaur hemen proposatzen duguna. Beraz, lehen aipatu ditudan liburu horiek, bai Pedro Barrusorenak eta Aitor Putxeren 6 liburu horiek 15 euroko prezioan salmentan jartzea, ja salmentan daudenak, baina prezio hori berrestea proposatzen da, eta Arilla Axalian Azila liburua 35 euroko prezioan ja salmentara bidaltzea ere proposatzen da.
Ezinbestean ere esan beharra daukat, presio hauek ezarrita, Hondarbiko udalarentzat kostu bat eragiten duten argitalpenak direla hauek, hau da defizit bat eragiten dutenak, eta txostenetan jasota dauden kostuak udalaren aurrekontuen gain geratzen direla. Baina intereseko ikusten diren prezioak dira, publikazio hauek duten interes publiko eta arrazoi kulturalak oinarri hartuta. Zalantzarik bazenute edo iradokizunik, orain da momentua. Gonzalo, mesedez? Bai, mi esker Igor. Batez ere, ondo iruditzen zaigu, bai preziok edo tasa edo prezio publikoan jarri izanak, liburuak, baino bai nahiko nuke zuzenketa bat, o aipamen bat egin, pena handiz, batez ere, liburu batzuk aurkeztu die, eta gero salmenta ez direlako atera, urratza hau ez direlako eman. Eta orduan, pena handiz, ematen du, aurkeztea liburu bat, eta gero salmentara esatetzea bere garaian, eta goain bai jartzia. Badakigu egon diela liburu batzuk, biltegi batzuk, eta gero jarri behar zediela presio horiek, baina batez ere urratza hau algen egon pixka lehenxo egin liburuko horiek salmenta atera baino lehen. Ez dut izango zeintzuk diren liburu, badakigu denok zeintzuk dauden, baina batez ere zuzenketa hori eta olako gauzak egiteko gu beti prest gaude eta laguntzeko. Batez ere pena eman zialako olako gauzak egitea, baina bestalde ondo iruditzen zait presio jartzia. Ez da eztabaida bat, da aipamen bat bakarrikan. Bai, eskertzen dut, ni ere orain arteko jardunan noski uste dut aldaketa bat egin behar duela, eta udal honek aldaketa bat egin behar duela lehenengo ordenantza noski onarpenera ekarriko da, baina liburu bat editatzea edo kaleratzea proposatzen denean liburuaren egikaritze horren prozeduran aurretik ezarri behar da zein den kostua, zein den salmentako prezioa eta ondoren aurkeztu diren txostenak bezalakoak aurrez jakin behar dugulako zein izango den defizita eta gure helburuak betetzen dituen kontutan hartuta interes publiko eta arrazoi kultural horiek, baino valorazio hori ez da behin liburua editatu ondoren egiten, baizik editatu aurretik. Eta kultur zinegotziari ezarri diodan lanketetako bat noski bada, hemendik aurrerakoan egiten ditugun, udaletik egiten ditugun argitalpenetan aurretik egin behar dugula prezioen, kosten eta prezioen txosten hori argi eukitzeko guztiek behin liburua iristen denean gure eskuetara kaleratzeko aukera lehenbailen izatekoa. Eta kasu honetan suertatu dena da, etzegoela lanketa hori egina, eta esan dudan bezala 2019 eta 2023 garren urteen artean argitaratutako liburu ez ari gara, eta noski uste dut hor prozeduran hobetu beharra daukagula, eta lanean badaudela ja zirriborro bat eginez, prezio publikoen ordenantza hori egikaritu, eta ez dakit martxoko udalbatzan eukiko dugun eskuartean, edo apirilekoan eztabaidatzeko aukera izango dugun, baina uste dut epe laburrean egingo dugula gai hori, eta hor jasoko ditugu, ordenantza horretan, bai liburu hauek, baita tasa bitartez ordenantza fiskaletan dauden liburuak ere, guztiak pasako ditugu prezio publikoen ordenantza horren barrura. Argi? Bai, hori lehen azaldu zu, eta begi honez ikusten dugu, osake, batez ere zen, hori bestia, zen batzorre batean bai eskaten duen denborez, zegoenez, hau bide hau hartzia, eta zen aurkeztu zen liburua presioa sartu gabe, baino iruditzen zait ondo. Eskerrik asko, beste hitzartzerik. Horrela, bozketara pasako gara. Aldeko bozkak. Hau batez onartua. Eta 9. puntura pasako gara.
bueno, hainbat plani atxikitzeko proposamena eta gero onarpen proposamena izango da iruzurraren aurkako borrokari buruzko adierazpen instituzionala onartzearena. Barkatu. Eta planak dira Eusko Jaurlaritzaren suspertze, eraldatze eta erresidentzia plana egikaritzean eskatzen diren betekizunak iruzurraren aurkako borrokari, interes gatazkei, finantzaketa bikoitzari eta estatu laguntzei buruzkoak, eta ingurumenari kalterik ez egiteko betetzeko neurrien plana alde batetik, eta beste aldetik Eusko Jaurlaritzaren printzipio etikoak eta jokabide printzipioak suspertze eta erresilientzia mekanismoari dagokionez. Labur xamar esateko, ze dokumentu potolo xamarra da, Next Generation bezala ezagutzen ditugun Europako funtsen laguntzak jasotzeko, baldintza batzuk ezartzen ditu 2021ko 251 Europar Batasuneko erreglamenduak. Laguntza programa horietan ustelkeriaren fenomenoa agerrez dadin, erakunde guztiek iruzurraren aurkako neurrien plan bat izan beharko dutela jasotzen da. Europar Batasuneko diru funtsak egoki erabiltzen direla bermatu eta deklaratzeko iruzurraren eta ustelkeriaren eta interes gatazken prebentzioari, detekzioari eta zuzenketari dagokion neurri sorta bat jaso behar da. Hondarribiko udalak Eusko Jaurlaritzako turismo, merkataritza eta kontsumo sailaren diru laguntza jaso du Guadalupeko gotorlekua mantentzeko proiektua egiteko. Eta Eusko Jaurlaritzaren bitartez jasotzen diren diru laguntzen kasuan, berarentzat bakarrik ez, baizik diru laguntza horiek bideratu dituen foru eta toki erakundeei ere behartzen die iruzurraren aurkako neurri horiek edo osagarriak onartzera. Honela proposatzen dugu Hondarribiko udala atxikitzea Jaurlaritzaren araubidean jasotzen den plana aplikatu behar zaien erakunde publiko guztiek iruzurraren aurkako adierazpen instituzional bat sinatu eta erakundearen webgunean argitaratu beharko dutena. Kode honi atxikitu beharko zaizkio plana gauzatzen parte hartzen duten pertsona guztiak, kargu publikoak izan, ala teknikariak izan, espediente hauek kudeatzen dituzten garaian. Ez dakit zalantzarik, argitzerik, edo zerbait esaterik. Josu, mesedez? Pedimos que abra el micrófono, por favor, si no nos llega el sonido. Se trata del Fuerte de Guadalupe. Guadalupe ari gara, eta, Guadalupeko gotorlekua, eta uste dut, legegintzaldiaren erdialdean izan zela, Eusko Jaurlaritzak eta bertako turismo eta merkataritza departamentuak egindako eskuhartze bat. Eskuhartze hori, bertako Xakobea lerroarekin bat zetorren, eta bertan herri askotan aplikatzen dira. Kasu honetan Hondarribiri esan zioten, eskema horretan sartu ahalko zela departamentu barruan. 300.000 euroko zuzkidura izango luke horrek, eta iruditzen zait proiektua nahiko horretuta dagoela. 2025 amaitu baino lehen bukatu beharrekoa da, eta hor baldintza batzuk bete behar ditugu, Europak ezinbestekotzat jotzen dituelako. Kasu honetan, aipatu behar dut, hau guztia aurreko legegintzalditik datorrela, baina Eusko Jaurlaritzak berak ere sustaturikoa dela. Eta proiektu hau Xakobeo proiektuaren barruan sartzen da, eta hor, berritu egin beharko da, 300.000 euroko zuzkidura edo laguntza izango nuke, nolabait Guadalupeko gotorleku hau berritzeko. Egoera hau ikusirik guk baiezkoa emango diogu honi. Izan ere, hemen planteatzen zaigu, gastua handia izango dela, eta ezinbesteko izango da guzti.
eta iruzurraren aurkako borrokari buruzko adierazpen instituzionala onartzeko proposamena bozketara eramango dugu. Aldeko bozkak, aho batez onartua. Hamargarren puntuan lehen aipatu bezala, udalbatza hasieran aipatu bezala, mozio bat jokratuko dugu. Ahotsan hitzek aurkeztutakoa kasu hontan osasun zerbitzuen hobekuntzaren inguruko proposamena da eta Aitzoleri emango diot hitza. Bai, arratsaldeon. Bueno, nik uste dut hemen gauden guztiok, herritarren bizi kalitatea ez dakit erraztu eta hobetzeko gaudela, orduan zentzu edo norabide horretan, gaur osasun zerbitzuaren inguruko, mozio proposamen hau erregistratu dugu, ez? Gaur egun, dakigunez, Hondarribiarrok hainbat espezialitate kontsulta jasotzeko, ez dugu aukera bertako ambulategian, eta horrek ekartzen du, desplazamendu bat, izan komarkalera, edota Irungo erdiguneko ambulatokira. Badakigu hainbat espezialitatek, gailu eta makinaria zehatz batzuk, beharrezkoak dituztela, baina badaude batzuk, horiek edo behintzat gailu horrein beharra ez dutela, eta aukera egongo litzakela herriko ambulategian zerbitzu horiek eskaintzarena. Eta badago zehazki kasu bat, gailu edo makinaria horiek badaudela, aurren odontologia zerbitzu kontsulta ematen dutenak, eta adibidez, helduentzako odontologia zerbitzua ez dagoena, ez? Orduan, zentzu horretan gustatuko litzaiguke, behintzat proposamena hortik doa, hainbat espezialitateren kontsulta, nagusiki, gailu edo makinaria hoien beharrik ez dutenak, maiztasun jakin batekin herriko ambulategian eskaintzeko, ez? Eta horren adibide izango litzatezke, reumatologia kontsultak, digestio kontsultak, kardiologia, errehabilitazio kontsultak, edota oraintxe aipatu dudan helduen odontologia, ez? Eta gustatuko litzeguke maiztasun jakin batekin herrian eskaintzeko aukera egotea, izan astean behin, edo hilabetean bitan, edo hori zehaztu beharreko. Orduan, eta guztiagatikan udalbatzari eskatzen dioguna, hori irakurriko dut, Osakidetzako eskualdeko ardunadunekin aztertu dezatela, zenbait espezialitateen zerbitzuak Hondarribiko ambulategian eskaintzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko Aitzol, norbaitek hitza hartzerik nahi? Gonzalo, zure da hitza. Mi esker Igor. Erantzungo izuet, mozio oneri eta barkatzen badia zute gaztelera zingoet. Vale. Al recibir la moción de Abotzanitz. Abotzanitzek gaurko plenoan aurkeztu beharreko mozioa ezagutu ondoren, Osasun departamentuarekin jarri ginen harremanetan ikusteko zein izaten den abian jartzen duen prozedura bertan bere zerbitzuak eskaintzerakoan. Eta honakoa izan da erantzuna. Osakidetza erakundeak pertsonen irisgarritasuna mahai gainean jartzen du, lehentasunezkotzat jotzen du. Eta ahal den neurrian beharrezko arreta egokia eskaintzen zaio herritarrari. Bidasoa eskualde aurrendaria da gure harrera integratuko eredu horretan. Eta bertan, hainbat espezialitate eskaintzen dira. Ahal den neurrian, bertako espezialistak, bertako ambulategira jotzen dira, edota Irungora jotzen dute, hori baita inguruko herririk handiena. Eta bertako eskualdeko ospitalen ere hainbat espezialitate eskaintzen dira. Baina gure departamentuak ezin ditu bermatu zerbitzu hori guztiak udalerrian eta momentu honetan Irunera bakarrik bideratu daitezke espezializazio kontsulta horiek. Irungo ambulategia Hondarribitik 15 minutu, baina gutxiagora dago. Beraz, antolaketari dagokionez, Hondarribiako herritarrek ez dute irisgarritasun faltarik bertako espezialitateetara jotzeko. Horrez gain, Hondarribian ez dago espaziorik kontsulta berri horiek abian jarri ahal izateko. Hori izan da, Osasun departamentuak eskaini digun erantzuna galdera egin diogunean.
Eta guk orain, eskaera honek sorrazten dizkigun zalantzak jarri nahi ditugu mahai gainean, izan ere, duela astebete, egunkarietan irakurri dugu, Irungo eta Hondarribiko udalek indarrak batu dituztela, Bidasoako eskualdean indarrak batu, eta osasun kontseilariari irtenbide behin betiko eta berehalako bat emateko esku hartze bat egin dezan. Kasu honetan, Irungo alkateak hirugarren anbulategi bat martxan jartzea eskatu du Irunen, eta berak hitzez hitz aipatu duenez, Igor Enparan alkateak azpimarratu du hitzez hitz, Hondarribitarrek ere egoera hori sufritzen dugula. Beraz, aldarrikapen horrekin bat egiten dugula bertako zerbitzuak hobetzeko. Bidasoako ospitalea edatu dadin, zerbitzu gehiago eskain ditzan eta herritarrentzako irisgarriagoa izan dadin. Zentzu horretan, geure burari galdetzen diogu, zergatik alkateak publikoki eskualdeko ospitalerako eskatzen dituen espirituetek eta oren, kasunetan, Hondarribiara ekartzea eskatzen du. Izan ere, alkateak eskara hori egin du, baina bere gobernu taldeak oraindik ez du behemenik eman bertako edapen obra horiek abian jartzeko. Izan ere, urtarrilaren 25ean, osasun sailak eskaera bat jaso zuen bertako eskualdeko ospitalea edatzeko. Bertan moduloka, hainbat espezializazio eskainiko diren, eta 13 zerbitzu mediku besteak beste. Kasu horretan, bertako ospitalean lekua edatu hobetuko da espezializazioak eskaintzeko. Hemen eta hemen. Pero el Departamento de Salud aún está. Baina, osasun saila oraindik ere, gobernuarek eman beharreko obra behimen horren zain jarraitzen du. Eta deigarria iruditzen zaigu, Hondarribitarren bizikalitatea hobetu nahi duela esatea, eta beste erakundei eskaerak egiten jarraitzea, udalak berak egin dezakeena saiestuz. Beraz, arrazoi kontuan eta koherentziarik eza ikusirik abstentziara joko dugu mozio honetan. Eta obra txikiko lizentzia hori berehala emateko eskatuko dugu, bertako obrak lehenbailen has daitezen. Du gaztelea segitetik. Ez ulertzen dugu oraindik bakoitzak aukera dauka nahi duen hizkuntzan hitz egiteko, ez dakit beste hitzartzerik badagoen. Josu, zure bai. A ver. Bueno, gure botoa aldeko izango dut. Aldekoa, ez? Nuestro voto va a ser favorable a la moción. Mozioaren alde emango dugu bozka. Alde emango dugu, izan ere, eskaera hau egoera jakin baten aurrean egiten da. Badakigu, Hondarribian espezializazio batzuk izatea ongi etorriko litzaikegula. Beraz, Hondarribitarren aldeko zerbaiten alde beti emango dut bozka. Baina uste dut sobera dagoela mozio hau. Sobera dago, izan ere, zer zentzu du alkate izanik mozio bat aurkezteak alkate gisa osasun departamentura zuzenean jo daitekenean edota eskualdeko ospitalera zuzenean jo daitekenean eta eskabide horiek beharrezkotzat jo daitezkenean. Eta horrela ekarri plenora. Izan ere, iruditzen zait politikan praktikotasunera gehiago jo behar dela, eta ez jokora. Izan ere, zer nahi du herritarrak praktikotasuna bilatzen du. Oposizioan egonik, abotsan hitzek sarritan eskatzen zian alkateari aldarrikapen horiek egiteko, eta orain alkatetza duenean bere buruari egin behar dizkio aldarrikapen horiek, hori inkoherentzia bat da. Joko bat da, non, azken batean, herritarrak pentsatuko duen, baina zer da, hau. Nik, kasu honetan, aldeko boto emango dut. Iruditzen zaidalako, aldarrikapen hauek herritarrek eurek egiten dituztela, baina ere berean esan behar dut, mozio hau sobera dagoela. Sobera dagoelako, emandako arrazoiengatik, izan ere alkate
gisa baduzu eskumenik dagokionari jotzeko eta eskabideak aurkezteko. Eta ez mozio gisa pleno batera ekartzeko. Sentitzen dute, baina hau argi esan beharra daukat. Eskerrik asko Josu, Koldo gero hitza eskatu du. Alde bozkatuko dugu, ikusten dugulako, eskaera badela eta hiritarren osasun eskubideak berrian eukitzeko aukera ematen duela. Horrekin batera, badaukagu ja erantzuna, osasun sailaren ezta, ekarri dute. Eta, aprobetxatu nahiko nuke salatzeko, ezta, azken urteetan EAJak eta PSOEk Eusko Jaurlaritzatik Osakidetza desmantelatzen ari direla, privatizazioaren aldeko apostu garbi egiten ari direla, gaurko erantzunak ere antzeko zerbait adierazten du, hau da, ez dute nahi zerbitzu on bat emon, baizik eta hor geratzen da, eta beraz, asko dagoela aldatzeko, eta beste barik hori alde bozkatuko dugula. Eskerrik asko, Koldo. Primero, me dejas que le responda a Koldo. Eskerrik asko. Hitza hartu nahi duzu, Noemi? Solo quería aclarar. Bakarrik argitu nahi nuke alderdi sozialista ez dela egon osasun sailean. Nik bai argipen bat eta zuzenean galdera bat egin zaidanez, nik ez dut mozio bat aurkeztu. Irakurri den bezala, nik egin dudan urratsa da udalbatza honek eskatu didana eta Irungo udalbatzak Irungo alkateari eskatu dion bezala mandamendu bat hartu dugu eta lanketa batean bagabiltza udalbatzak horrela eskatuta eta nik lanketan jarraituko dut eta gaur udal talde batek hemen beste alderdi bat gobernuan zegoenean ere mozioak aurkeztu zituen udal talde bezala eta eztabaidatzen genitun inolako arazorik gabe. Ni Hondarbitar guztien alkatea naiz eta hemen eztabaidatzen gaude gaur kasu honetan udal talde baten mozio bat beste batzuetan beste udal taldeen mozioak eztabaidatzen ditugun bezala eta nik alkate bezala hemen ebazten dena jasotzen dut eta horretan lanean jarduten naiz. Beraz, hemen jaso genuen mandatua ez banago oker abenduko udalbatzan izan genuen ospitalaren inguruko beste mozio batean oinarrituta eta horretan jardu naiz eta horretan jardungo dut eta gaur hemen ebazten baldin bada mozio honen aldeko bozka, mozio hau ere kontutan izango dut eta horrekin ere jardungo naiz urrengo ekimenetan buru belarri. Eta noski, Bidasoa Bailarako osasun egoerak edo osasun zerbitzuen egoerak hobeto esan da kezkatzen hauenez, Irungo udaleko alkatearekin batera ahal dugun neurrian elkarlanean jardungo dugu eskualdeko ikuspegi batetik gure herritarrei ahalik eta zerbitzurik egokiena emateko. Baina argitzen dut, ez dela nik aurkeztu dudan mozio bat, eta bai alderdi jeltzailetik eta baita PSEtik esan dutenez nik aurkeztu dela mozio bat, ez du nik moziorik aurkeztu. Udal talde batek aurkeztu du mozioa. Eta beste alde batetik eskatu zait erantzutea obra baimen bati buruzko ebazpena. Eta hemen jaso zen osasun sailaren, hemen udalok jaso zuen osasun sailaren eskaera bat obra txiki batena, eta jasotzen diren eskaera guztiak tramite bat ere egiten jartzen dira, baina bai aurreratzen dut, niri helarazi didaten aldetik, eta ez dakit dekreturik badagoen edo ebazpenik badagoen gaur egun, ze hirigintzako saila ez da nire arlokoa eta eskumen horiek delegatuak ditudanez, baina bai adierazten dut, esan didatela, hori ez dela obra txiki bat. Eta hemen aurkezten balima dira, obra txiki bezala, legez obra handi bezalako tramitazioa burutu behar dituzten gauzak, noski
bere ebazpena izango dutela, baina egoki tramitatu behar direla espedienteak. Eta gure jarduna izango da adieraztea osasun sailari kasu hontan ez dutela egoki tramitatu egindako eskaera. Eta beti esan izan dut bai udal hontan, bai osi bidazoan eta tamalez osasun sailburuari bilera eskatuta ez digu hitzordurik ematen, baina baita ere transmitituko nioke gustura asko, prest gaudela Hondarribiko udaletik gure baliabideak osasun sailaren zerbitzura jartzea, baldin eta horrek ekarriko badu gure herriko osasun zerbitzuen hobekuntza bat. Horrela adierazi izan dugu lehen, horrela adierazten dut gaur, eta horrela adieraziko dut etorkizunean. Baina tramiteak egoki burutu behar dira, eta kasu hontan, ni jaso dudan informazioaren arabera, osasun sailetik tramitea modu desegokian aurkeztu dute udal honetan, zuk ondo esan duzun bezala planoak erakutsi dituzu, eta hori ez da obra txiki bat, baizik obra handi baten tramitazioa jarraitu beharra dauka, eraikuntza batzuk jartzea proposatzen delako, eta tramiteak ongi egiten dituztenean noski, baimenduko dugu, gustu handiz egiten dituzten eskaera guztiei. Beraz, beste ronda bat nahi duzute? Gonzalo? Bai, Igor, mi esker, zuzenketa txiki bat, jarri gu hemen, a recibir la moción de Botzanitz, zure izena zugu izan, zagenik esan eta Botzanitz esartu du la mozioa, lehenengo gauza, eta bigarren gauza, obra baimenaren bai handia edo txikia denez, leku batzuetan obra txiki moduan sartzen dute hau, eraikin modularrak dielako, eta beste batzutan, adibidez Hondarbilan, aurkeztu du handia izan behar dunek. Baino, guandikan ez dute jaso ofizialki. Baino, alare, ja, zuzenduta. Gonzalo, zuzenketa da, zuk esan duzu, obra txiki bezala aurkeztu dute Hondarbiko udalean. Bai, eta esan izut, beste udal batzuetan hola aurkeztu dutela eta utzi zaiela. Hori da, gauza. Obra txikia eta obra handiaren arteko desberdintasuna ez dugu guk politikoki esartzen. Hori legean oinarrituta dago eta legearen arabera kontsideratuko da obra horren izaera nolakoa den eta ze tramitazio egin behar den. Eta legea Jaurlaritzaren legea da. Orduan, beraiek badakite oso ongi zein tramitazio modutan aurkeztu behar duten egin nahi duten lan horren eskaera eta soilik hori. Baina hemen aurkeztu dute obra txiki bezala eta zerbitzu teknikoetatik edo hirigintza sailetik ebatzi da hori ez dela obra txiki bat eta pentsatzen dut horrela erantzun saiela, niri ere horrela jakinarazi diatelako. Mila esker. Bueno, barkatu Igor, gustatu ditzaiguke gure taldeari, batez ere lehenbailen obra baimena hori bideratzea, aldeen lehentasunetan, zen ustez eskualdeko lehentasunak eta hobekuntza guztiak hortikan etorriko diela, baina alare mi esker. Bai, baina nik gogoratuko dizut, Gonzalo, berriro ere, hemen obra baimenak legezkotasun baten barruan tramitatuko direla. Ongi aurkezten diren tramiteak bidea eukiko dute eta gaizki aurkezten diren tramiteak zuzentzeko eskatuko zaie bere bidea egin dezaten. Mi esker zuri ere. Baina, beti jartzen duzu hitza azken hitza eta beti jak egiten duzu. Nik ez izute esan legez kanpo emateko lizentzi bat. Hori ez izute esan. Mesedez. Gonzalo. Nik esan de bakarrikan hori eta ikuspuntu desberdina daude udaletxe batzuetan hau tramitatzeko batzuk haundi moduan eta beste txiki moduan. Eta listo, guk esan dugu nola den eta ez dizut gehiago esango. Baina ez esan, legez kanpo eman behar duzun ikan lizentzi bat. Mesedez? Eskerrik asko. Gonzalo, eskerrak zuri hitzagatik eta zuzenketa orain nik egingo dizut. Izan ere, nik ez dut esan zuk esan duzunik nik legez kontra eman behar dudala. Nik esan dudan gauza bakarra da, guk legezkotasuna betez prest gaudela emateko eman behar diren baimen guztiak. Eta horrela jardungo dugu eta gainera epe egokietan emango ditugu
legezkotasuna betetzen duten baimen guztiak. Mila esker. Josok ere hitza eskatu du, zure da hitza? Bai, yo simplemente dos puntualizaciones. Nik bi zehaztapen. Esan, alderdi sozialista jarri zuela martxan, Espainian osasun unibertsala eta hortik aurrera Felipe Gonzálezen legetik Ernest Lluch izan zen etak erail zuena gainera, berak lege hori abian atera zuena, denok izan dute horri esker osasunaren eskubidea, Euskadin Freire izan zen Kontseilu Nagusian, berak eratu zuen Osakidetza, hau da, PSE ez du ezer desmantelatu nahi, gu izan gara itxindariak eta gu gara oinarrian, naiz eta batzuek utzi edo jarri nahi gaituzte alde batetik bestera gabiltzala, osasunari dagokionez guri ezin digute zer aurpegiratu inondik inora. Guk sortu dugulako osasun unibertsala jarri dugu martxan eta osasunaren aldetik gobernuak oso adibide nabarmenak ematen ari da etengabe. Han eta hemen nik behar bada okertu naiz alkateak aurkeztu duela mozioa, abotsan eitz izan da. Baina zu izan zinen horren burua, eta besterik ez. Zerrenda burua, baina gogoratu beharra daukat, ere izendatua izan itzela Hondarribiko alkatea, eta hemen alkateak herritar guztien interesak defendatzen dituela, eta bereziki udalbatza honetatik jasotzen ditudan mandatuak burura eramaten ditudala berriro ere gogoraraziko dut, izan edo jatorriz natorren alderditik ere, alkatearen figurak badaukala representatibidade osoaren ardura, ez? Eta nire arduran lanean jarraituko dut, orain arte bezala, zintzotasun guztiz. Eskerrik asko, eta ongi baderitzozue, 10. puntuko mozioa bozkatzera proposatuko dut, Ahotsanitz udal taldeak proposaturiko osasun zerbitzuen hobekuntzaren inguruko proposamenaren alde, kontra, abstentzioa, markatu. Mila esker guztiei. Ondorengo puntua gobernu organoen kontrolari dagokiona da, 11. puntua, eta bertan 2024ko 151 zenbakitik 673 zenbaki bitarteko alkate dekretuen berri ematea da. Inork badu galderarik? Ez dago itzulpena. Entzuten da? Ongi? Noemi? Bai? Niri bai gustatuko litzaidake alkate dekretu hauen berri ematerakoan bereziki batengan zentratzea. 224 dekretuari dagokiona da, eta dekretu honen bitartez Mendelu auzoan aparkaleku arautua ezartzeko dekretu bat sinatu dudala jakinarazi nahi dut otsailaren 8an, eta honela Hondarribiko hiri mugikortasun jasangarriko ordenantza aldaketa bat egitea jasotzen da, izan ere Mendelu auzotik urte luzeetan transmititu zaigu aparkalekuarekin arazo larriak edo dituztela, hau da Irunen mogakide izan da eta Irunen TAO zerbitzuaren edapenarekin Mendelu auzoak jasan duen kotxe jatorria edo handitu eginda asko, eta zailtasun nabarmenak Hondarribiko beste hainbat auzoetan badituzten bezalaxe, baina Mendelun zailtasun nabarmenak jasaten dituzte badutelako etorri bat mugakideak diren herri horietatik, eta hori horrela hainbat hausnarketa egin ostean proposatu dena da, eta dekretu bitartez onartu dena da, TAO zerbitzu bat jartzea Mendelun aparkatu nahi dutenek bertan bizi baldin badar, arazorik gabe txartel bat eukiko dute aldezarrean duten antzera,
eta bisitan eta etortzen diren senitarteko edo erosketa batzuk egitera etortzen direnak Mendelura, aukera eukiko dute 4 orduz doako aparkaleku bat izateko Mendelu auzoan, baina egunean gehienez 4 orduz aparkatu halko dute ibilgailuek. Orduan, saiakera bat da hainbeste urtetako arazo horri aterabide bat ematekoa, urrats bat da, froga bat egingo da, baina auzoaren eskaera bati erantzuteko dekretua sinatu dugu eta datozen hilabeteetan espero dut margoketekin hastea eta makina jartzea eta martxan egotea aurki sistema berri hau. Igor, aldut hitz egin. Bai, noski. Bai. Kalixa zurea. Ya que el Pisuerga ha pasado 2 veces, pues la tercera. Begi honez ikusten dugu hau, binon bai eskatuko genuke gure aldetikan ordenantzaren prozedura berri bat irekitzea. Uste dugu Hondarribian beharra dugula, aspaldiko araudi bat da, herria aldatu da, mugikortasun aldatu da, eta, aprobetxatzen dugu eskatzeko prozesu hori martxan jartzen dugun, eta gurekin kontatzeko ere bai, ekarpenak egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, noski kontutan hartuko dugun gai bada, gure agintaldi planan ere jasota dago, eta ordenantza guztiak denen artean landu beharko ditugunaren ustea dugunez, hori ere landuko dugula ziur nago. Eta honekin erregu eta galderetarako 12. puntura pasako ginateke, Alderdi Sozialistak idatziz pasatu ditu egin nahi zituen galderak, beraz hitza emango diot Alderdi Sozialistako Noemiri, mesedez? Sí. Eskerrik asko, lehenengo galdera Mendelurekin zerikusia dauka 29. zenbakierekin badago orube bat bi eraikinen artean dagoena eta horietak orube horren barruan zeinbait ibilgailu daude, furgoiak eta bar jendeak ikusi ahal izateko zein den egoera, badakigu salaketak egon direla udaltzaingoan eta jakin nahi genuke zein den egoera gaur egun, zen neurri hartu diren eta segingo duten. Guztioi. Bai, egia da, aipatzen duzun solar horretan, oraintxe bertan, ibilgailuen hilerri antzeko bat dagoela, eta, momentuz pivote bat jarri da sarreran, ibilgailu gehiago ez sartzeko, eta oraintxe bertan juridikoki aztertzen ari gara, ibilgailuei nola atera daitezken, bai juridikoki eta baita segurtasunaren ikuspegitik oso egoera arriskutsuak sortu daitezke hor. Orduan, momentuz hori, pivotea jarri da, gehiago ez sartzeko eta aztertzen ari gara nola atera ibilgailu horiek modu seguru batean. La siguiente... Urrengo galdera Josuri egiten diot erroldatze sozialarekin zerikusia dauka eta jakin nahi genuke ia behar hori dagoen, ia araudi bat egin behar den erroldatze soziala egiteko gauza bat dela edo beste bat dela bizi diren tokiren baten etxe bizitza ez dena edo nola edo ala behar dutenak helbide bat, legezko helbide bat, ia Hondarribiko udalak pentsatuta daukan araudiren bat egitea nola jokatu behar den zein kasutan bai eta zein kasutan ez. Leon, eskerrik asko Noemi. Esan behar da errolda sozialaren inguruan, ez dela lehenengo aldia areto honetan eztabaidatzen duguna. 2023 urteko arkatu martxoaren 2, justu duela urte bete, gai honen inguruan hitz egiten aritu ginen, Abotzanitzek berak ekarritako mozio batengatik eta hau batez onartua izan zen.
Bertan eskatzen zen, errolda soziala martxan jartzeko ibilbide ofizial bat ezartzea, protokolo bat ezartzea, etxe bizitza fingorik ez duten pertsonak erroldan izen emateko aukera, eta infra etxe bizitzarako egoran bizi eta izen emate eskatzen duten pertsonei, helbide duin bat emateko aukera izatea, hori, abotasun hartu zen. Gaur egun gauza horietako batzuk jada ematen dira, hau da, errolda eskatzen duen edonori errolda ematen zaio, furgoneta batean bizi den pertsona bateri errolda ematen zaio, apaen matrikula hartzen da kontuan eta toki hartzen da kontuan, ere adibide bat jarriko dut, etxe bizitza, katastroan dagoen etxe bizitza bat, jabeak modu irregular batean bitan zatitua du, eta hori ere gertatu egiten da, eta etxe batetik bi etxe bizitza ateratzen baditu alokairurako, bi etxe bizitzatan erroldatzen da, honek egia da, arazo bat sortzen duela, katastroan etxe bizitza bakarra dagoenez, ondoren Eusko Jaurlaritzak tramitatzen dituen legetan, ez digu onartzen pertsona horiei laguntzarik ematea. Orduan, hau ikusita, egia da gizarte zerbitzuen barrua, errolda soziala pertsona batzuei ematen zaiena, gauza da, edonon erroldatuta dauden pertsonak nonbait erroldatuta badaude, gizarte zerbitzutan ezin direla erroldatu. Eta zuk galditu duzun arira, protokoloaren arira, mozio horretan onartu zen, eta honen inguruan jakintu naiz da, honek hau guztia Estatu mailako estadistika institutuak kudeatzen du eta dagoeneko badago protokolo bat bertara bideratuta mozio horretan eskatu zen bezala, baino erantzun horren zain gaude. Hori kudeatzen dugunean ere bai, eta erantzun hori izatean, esan dugun infrabibienda horietan erroldatuta dauden pertsona guztien errolda soziala kudeatzeko aukera ere izango dugu. Erantzun hau izaten dugunean, zuekin partekatuko dut. Eta ikusten baduzute, hau ere bai, herrian gehiago zabaldu bar dela, edo modu batean edo bestean komunikatu bar dela, jasoko ditugu ekarpenak. Mila esker. Eta beste galdera bat daukagu, berriro mendelura itzule behar dugu, Stanley eraikinarekin badago dekretu bat, udalak eskatu duena hirigintza zerbitzuei, alde batetik jakin nahi genuke zer egin behar duten Stanley eraikinean, eta gero hor opengela bat jarri ahal izatea, auzo horretan, auzoko bulegoa jarri ahal izatea, 6 zapide egiten ari diren, badakigulako lurralde antolamenduko sailak hirigintzari gure atalare bidali duela txostenak edo txosten gehiago eskatzen dituela informazioa eta egin nahi dugu ze urratze ematen ari diren. Kasko nomi, Stanley eraikinaren inguruko txosten dekretu horretan adierazten dena da, naiz eta eraikina oso egoera honean dagoen, ez ditu betetzen irisgarritasun baldintzak 2. eta 3. solairurako. Hori da arrazoi nagusia. Beko solairua erabili dezakegu zuzenean, baina gainontzekoak erabili ahal izateko igogailu bat jarri behar da. Beraz, jake azterketa bat egin behar zen igogailu hori jartzeko, aprobetxatuko dugu eraikinaren gainontzeko mejorak edo egin behar baldin badira hori aztertzeko eta egiteko. Orduan, helburu nagusia igogailua jartzea, bai. Eta gero, opengelaren arira, egia da, bidali zitzaigun bete behar genula galdetegi bat, baina, klaro, gertatu zitzaigun nahiko egoera kimeriko batean aurkitu ginela, izan ere, Hondarribiko opengela pilotoa izango da, jakingo duzuen bezala, Eusko Jaurlaritzarentzako ere, izan ere, orain arte ireki diren opengeletan, aurretiazko proiektuak zeuden eta gastatu beharreko kuantiak jakinda zeuden, ezta? Guri gertatzen zaiguna da, opengela honetan, lehenengo urtean zehar egingo direla azterketa guzti horiek, azterketa soziodemografikoa eta baita ere, aurretiazko azterketa horiek ikusteko ze magnitudeko esku hartzea behar den. Orduan, pasatu ziguten galdetegia, eta gure, hau da, eskatzen ziguten aurre ikusteko kantidade batzuk,
ezin genituenak. Orduan, bueno, hori bili ginen, nolabaiteko baremazio batzuk egiten, beste eredu batzuk konparatzen, eta, bueno, lortu genuen galdetegi hori betetzea, bidalita dago, eta justu gaur jarri da kontaktuan teknikaria esanez, datorren asterako segurazki Lorea bilera batera deituko dute, prozedurak aurrera egiteko. Y otra de las preguntas que teníamos. Genuen beste galdera bat, batzordean landu genuena, bere garaian, eta hor, luzeko palazioa erosketa aztertu zen, eta bertako gobernu taldeak zein interesuen aztertu zuen. Jakin genuke, ahal bada behintzat, aurreratu den bide horretan, ala ez, izan ere, ikusi dugu hor, partikular batzuk ere interesa agertu dutela, eta guri gustatuko litzaiguke proiektua aurrera eramatea eta aukera ez galtzea. Bai, hori da, komentatzen duzun bezala, gure asmoa irmoa da, zentzu horretan. Esaten genuen bezala, iruditzen zaigu oso posizio honean dagoela, izan ere Arma Plazako eraikinaren atzean dago, eta bueno, horre baliabide asko ematen dizkigu. Gainera, eraikinak berak beko solairuan erakusketa areto txukun bat jartzeko azpiegitura ja badauzka, baina, bueno, egia da, azkenean lortzen baldin badugu gure izatea, denon artean definitu beharko dugun proiektu bat dela, baina irmoa da. Beraz, tasazio bat jaso dugu, eta udal arkitekto Andrea orentxe bertan ari zen horren balorazioa egiten. Egia da, lanketa honetan ari ginela, EAJaren aldetik sartu dela Casa de Banteko eraikinaren balorazioa egiteko, eta orduan, atzo uste dut ez, adierazi genuela publikoki, eraikin horren erosketa egiteko balorazioa egiteko prest gaudela, beti ere laguntza jasotzen badugu, ze bestela, ikusiko dugu baliabideak, finituak dira. Baina aurreko aste arte horrela ginen, tasazioa jaso genuen eta balorazioa egiten. Orain hitz egin beharko dugu, ea nola egiten diogun, ez? Hori datorren galdera, da, joan zanilean gertatutako kasuei buruz, inundazioa izan dira. Es decir, que, la pregunta... Nire galdera, zentzu horretan, joango da guk, erregistroan eskaera batekin gerion udalari. Eta bertan, aipatu genituen, otsaileko uholdeak. 9an, 10an, 11an eta 12an izan genituelako uholde horiek. Okerrezpanago. Ikusi dugu uholde horiek gertatu direla, denok ezagutzen dituzue gainera. Eta, aurre ikusita zegoen gutxi gora bera, geneke, iaz, egoera larri ezan genuen, abuztuan, irailean eta urrian, hor ikusi genuen, 3-4 egun izan zirela, non ur mailak gora berak izan zituen. Eta otsailean ere, egoera hori suertatu zitzaigun, batez ere Mendelu inguruan, eta baita hemen Arresilandan ere. Eta hor, itxas gorarekin ur maila asko igo zen, eta San Paulo eta Mendelu inguru hoietan bereziki etzen itxas goraren maila hori eusterik izan eta ura filtratu zen. Hori ikusirik Mendelura joan nintzen, bertako udaltzainei deitu nien, eta erreklamazio bat jarri nuen eta argazkiak bidali nituen. Egingo dugu parte. Presentamos unas fotos y... Aurkeztu genituen, argazki horiek eta baita udaltzainaren partea ere. Horrez gain, bertako bizilagunek, 150 inguru sinatu zuten gainera, idatzi bat, udalari zuzendurikoa, bertan adierazten da, kezkatuta daudela,
bueno, urrengo hilean ere, egoera bera izan dezakegula 10, 11 eta 12an. Itsasgora handia izango delako, itsasgora bizien garaia delako, eta gainera gauez gehiago igotzen da presioagatik. Presio atmosferikoa jaisten denean, maila igo egiten da, eta alderantziz ere gertatzen da. Hori fenomeno fisiko bata, eta horrela izan ohi da. Egoera horretan, gerta liteke, martxoan ere, Arresilandan ur maila igotzea, eta bertako oditeiritik ateratzea, eta eroski inguru horretan, uholdeak izatea eta Mendelun ere, San Pabloen ere, bertako euste hoiek gainezka egin, eta, 10 zentimetrotan ura sartzea gerta liteke. Iruzubi etxeraino, eta, badakigu, esaterako hor, bertako ingurua erabat urak hartzen duela, eta bar. Hori ikusirik, oharra, bidali genion, eta eskaera, udalari, larrialdi puntu gisa, edo berelako puntu gisa, itsasgora horrek ekarritako ondorioak aztertzeko, diagnostiko bat egiteko, eta hartu beharreko neurriak aztertzeko. Horrez gain, apoan eta gainerako plan guztietan, itsasgorek dakarten ondorio kontuan hartzeko eskatzen da, Hondarribia osoan. Horrez gain, mahai baten osaketa ere proposatzen da, bertako eragina jasan dituzten guztien artean eta udal korporazioaren artean. Hau da, idatzi batago, hor, bertako bizilagunek egindako eskaera idatzi bat ere badago, eta horrez gain, badago, nik idatzitako parte hori ere udaltzaingoarekin batera. Hemen argi dago, Eusko Jaurlaritzako ingurumen sailak dagoeneko, eta denak jakintzaten ematen dute hau, dioela, dagoeneko, ulertzen dela, duela 40 urteko itsasmaila horrek ez duela balio. Hau da, ura duela 50 urteko itsasmailarekin konparatzen batugu 10 zentimetro gorago dago, eta sartzen den ur masa bera ere ikaragarria da. Pentsatzen dut ur masa handitzeak eragindakoa izan dela hori guztia, eta ilargiaren erakarpen indarra kontuan izan da, itsasgorak gehiago eragiten dute, eta hori guztiok ikusi dugu. Horri gehitzen badiogu, eurite handiak ditugula, itsasgorak berekin bat egiten duela, hor ekaitz handia daukagu, eta arazo bat. Eta, honen aurrean, Hondarribiako udalak zein pauso eman ditu, ze aurre ikuspen dauzka, ze planteamendu egiten du, nola konpondu nahi du arazo hau, badago aurre ikuspenik? Hori da gure galdera. Eskerrik asko, Josu. Esango dizut, sarrera idatzi hori ez dudala ikusi oraindik, noiz ze fetxatan sartu zenun? Esan duzu sartu zenula, ez? Sarrera idatzi hori. Bale, segunetan, ez dudala jaso. Bale. Fecha... Otsailako 20. Bale. Oso ondo. Bale, zure galderari erantzuten, noski, udal gobernu hau kezkatuta dago, zuek bezain beste. Izan ere, nik uste dut gaur egun inork ezin du laukatu aldaketa klimatikoa gainean daukagula, eta egoerak hobera ez duela egingo, okerrera egingo duela, eta detektatuta genuen guk ere plan orokorra egiteko orduan kontutan hartzen ziren parametroak desfasatuta zeudela ja. Iruditzen zitzaigun, ematen zizkiguten zenbakiak dagoeneko gaindituta zeudela. Orduan, hau kontutan hartuta, ikerketa edo estudio hidrologiko bat enkargatu dugu. Kasualki, ez nago ziur, bihar ostirala edo datorren ostirala den, azkeneko epea, ikerketa hori egiteko asmoa duten enpresek aurkezteko.
eta beraz, hori martxan daukagu ja, batez ere Mendelu eremurako, ez bakarrik, ze ondo aipatu duzun bezala Minasoroetako eremua eta Amutekoak ere inundazio horiek pairatzen dituzte. Baina bai agian egoera konplexuena Mendelukoak dauka, izan ere ondo aipatu duzun bezala, frente asko dituzte, ez bakarrik euri-ura edo kanalizazioa, baizik eta marea aurretik eta atzetik sartzen zaie. Orduan ondo aztertu behar dugu, uraren fluxu horiek nondik datozen neurriak ondo jartzeko. Hori epe ertain baterako lanketan. Beraz, espero dut, urrengo batzorderako ja edukitzea zein enpresarekin eta aurreratzea pixka bat nondik nora egingo dugun, bai. Eta neurri konkretuago edo egindakoen artean, hemen Minasoroeta inguruan, badakizue hor Minasoroetako paretak, hau da, nola da errekaren izena, horren etxateteako, Txiplauko paretaren harri hoien artean urak ez digu zementoarekin izten usten, izan ere ingurumenaren ikuspegitik ez da egokia. Beraz, uzten zigun aukera bakarrari ekin diogu, hau da, landaredia, berari asko landaredia bat dago, hor harri tartean sartzen dena, eta nolabait, eta poia egiten duena, eta hori ja egina dago, espero dezagun nolabaiteko bintzat amortiguatzea, eta bizilagunak hala eskatuta ere bomba bat jarri da inguruan. Baina, egia da, garrantzitsuagoa izango dela, azterketa hori lehenbailen edukitzea eta ikustea nondik ekingo diogun. Así que, hau da, administrazio lokal honek hartu dituen neurri eta erabakiak, baina iruditzen zaigu badaudela beste administrazio batzuk ere, agian eseskoak emateari beharrean, agian, soluzio edo baliabideak ere ematen hasi beharko liratekela. Eta hori. A ver, lehenbizik, plan ideologioen inguruan estudiatu inberro balima da, eskertuko nuke, estudio egiteko momentuan, momentu honetan dauden lekutan, hango personakin kontaktuan jartzeko. Porque problema frenteak diferentea dire. Frentea daude, por ejemplo, ez dakit marinan, dago frente bat. Porque etortzen da nerura, egunen batean barkoa eramango du segurazki. Gauza joan bezala. Eta gero beste eremu batzu daude, Baratzaren inguruan dauden eremuak, San Juan inguruan, klapetaren asuntuak ere nik uste hor daudela, egia da. Eta gero daude Amute eta Mendelu. Amuten tuberiak badaude, hor klapeta batzu daude, baina klapeta horiek nik uste ostrak eta dabiltza, eta horrek ura sartzen ari da, eta gero deitxo hortentzen du. Eta gero baita ere Mendelun. Hau da, badau persona batzuk, dabiltzanak edo ulertzen dutenak, eta horiekin kontaktuan jartzea interesantea da. Berdanen estudio hidrologiko hori. Bigarrena, el tema, marea asuntuan. Nik uste dut zorionez. Hemen Uriarte da, nik uste dut, Eusko Jaurlaritzako Uriarte jaunak, beren barruan, barruntatzen dute, eta nik uste dut jartzen du, por ejemplo, donde hoy hemos tenido entre 10 y 12 centímetros. Gaur egun, uholdeak dauden lekuetan euri-ur handiak jaso ditugu. Neurria diferentia dira da. Ez daudela, ez gaudela hoy dela perroi urtetan. Que la diferencia en este momento ya es de 20 centímetros. Eta ezberritasuna 20 zentimetrokoa. Edo zen itxasgorak 20 zentimetro gore gotzen. Horren situazio Hondarribiak hartzen dio tope. Guge eskatzen gendun, administrazioa bai. Administrazioak zoritxarrez, zatute, hemen ura da, hemen atea jarri behar ditugu, eta hau ez da gizeta, hortan tabiltza. Gero, errealidadea bestea da. Errealidadea da, iruzubi inundatzen dela, ez da gizeta, Joko uste da, nik uste, ulertzen ari dela jendea, Hondarribiak imarko dula, beste lekutan bezala. Cuando hay una riada, se ponen sacos en las esquinas. Pues habrá que de alguna forma juntarse y decirse. Guk ere, bat egin beharko dugu, eta esan beharko dugu, oso polita. Baina hemen, egoera da,
itsas maila igotzen ari dela eta geure burua babestu behar dugula, hori ulertu beharra dago. Claro, Mendelu gatzeko aldien ere, vamos a tener un problema. San Lorenzoko asuntoa egiten ari denean, hor lezoi handi badago. Eta lezoi horik entzen bali badute, ba ez dakizen, no jongo dan ura. Edo, por ejemplo, Amuten, entzutenean obra zena, hau da, kanpo jugola eta hoiek, han basterren zeon lezoi entzuten kendu, torro ziranak. Tienen ni puñetera idea de cómo funcionaba esto. Claro, usted se ha biltzen, y te encuentras con que Patxi te dice, Josu, hemen, hau leno, lezoia zegon, da hain kendu indidate. Hau da, askotan obrak egia da, eta obrak egiten direnean, ez da esaten hain goi. Gauzako la, nik uste dut inbehar direla. Kuestioa da, ba, galdera zan, zein induzuten, bueno, plan ideologikoa, baina igual konbeni litzateke Euskadi dauden administrazio batzuekin egun batean bildu eta azterketa batekin eta ze posible dan egitea. Bai, arrazoia dezu, justu hori ez dudala aipatu. Hau da, bildu izan garela denok ulertzeko Kostasekin, adibidez. Eta Kostaseri esan diogula, trasladatu diogu Mendelu auzokideek duten kezka hori, gurea egiten dugu, eta trasladatu diegu ea zergatik ezin den beraiek aipatzen duten muro hori edo geotekstil baten bitartez neurria sartu gu pres gaude. Eske, Josu, inkluso esan diegu pres gaudela finantziatzeko, porque zuk badakizunik, baino no, hemen beraiena da, baino 0 euros de inversión, eta gainera ez digute baimena ematen. Orduan, si eske pres gaude egiteko, baina utzi beharko digute, eta egon gara beraiekin, orduan, ados nago zurekin, Josu, lagundu, zuena da kompetentzia hori. Bai, baina kasualki Mendeluko badakigu zertasari garen, hor Kostasena da, esesko rotundua bera erana da. Eta esate dizut, vale, 0 inversión, asumimos, pres gaude guk egiteko, baina, hombre, utzi nazu egiten. Beste galderarik, bai, Gonzalo? Bai. Ia galdetu zula Kostako delegatuakin egon zaretela, barkatu. Duela, otzaian 10 o 11, hor barrena ja aipatu la Marea Uolde egun hartan, ondartzan barrena ibili zineten, eta Mendelun zer esan duen, San Lorenzo, nola dago gaia, Paseo Bidasoa, Paseo Troia, Espigoia, gai guzti horietaz hitz egiten ari da, zertan dago, edo jakin baliteke, zeren ez batzorretan eta ez inon ez dakigu zertan ari zeaten, eta gustatuko litzaiguke, batez ere, alen pixkan nondikan nora dihoazten gauzak laguntzeko pres gaudelako. Bai, noski, Kostasekin lankidetzan aritu nahi dugu, baina hori kostatzen zaigu nolabait beti atzeratu egiten direlako erabakiak eta ez dagoelako inoiz nolabaiteko baiezko bat, eta gu ari gera lanean eskatu ditugu tramitazio batzuk egikaritzea, eta momentuz ez daukagunez fizikoki ezer aurkezteko, ezin dugu ezer aurkeztu. Izan ere, dena da, edo ez ditxuko ongi esan duen bezala, beraiek obrak eta beraiek finantzazio ez dutela egiten, baldin eta ez bari madator beraien ministeritzatik. Eta begira, aipatu dituzun eremu eta hoietako batean, konkretuki baitare jardun gara, Bidasoa kaleko espaloi ondoratu horren inguruan jardun gara, eta udal gobernu honetatik adierazi beharra daukat, kezka handia daukagula ere eremu horretan, izan ere kolektorea pasatzen da hortik, eta jakin badakigu ondoratzen ari den espaloi bat dela ondarra, barruko ondarra itsasoak eramaten ari delako. Baina Kostasek ze kasualitate erantzuten digu, pilota gure mai gainean dagoela, izan ere duela 3 urte ez banago oker, bidali zutela udaletxe honetara
konpromiso bat hartzea udalak behin beraiek obra egin eta gero gu mantenua egin beharko genukela eta ez zutela inoiz erantzunik jaso. Eta nik hori jakin bezain pronto eskatzen dut dokumentu hori nun dagoen eta mantenuaren konpromisoa noski margotu behar baldin bada, banku bat jarri behar baldin bada edo, noski konpromiso hori hartzeko prest nagola eta lehen orain duela 3 urteko beraien eskaera bati udal honek espadio erantzun oraindik ulertzen dut beraiek ere esatea, eskatu zenidaten, hasi ginen tramitean eta ez dugu ezer burutu, zuek ez diazutelako erantzun. Eta noski, denek elkarlanean jarduten baldin badugu, gauzak egingo dira, espero dut egiteko aukera izatea, baina guk tramiteak burutzen ditugu eta burutze horretan eskatuko duguna da beste erakundeen aldetik, ez bakarrik Kostasen aldetik, beste erakunde batzuk ere, Josuk esan duen bezala, eraginda daude eta txostenak edo informeak edo ebazpenak ditugunean, ebazpen horiei buruzko informazioa transmitituko da. Orain, elkarrizketa batean, zuek ere baituzute elkarrizketak, adierazten dituzute baituzutela elkarrizketak, eta elkarrizketetan hitz egiten dena, ez da hemen udalbatza batean edo transmititzeko gaia zeren elkarrizketa bada, eta ez dago ebazpen bat, ez dago txosten bat, ez dago dokumentazio bat, nolabait gauzatzen ari denaren bermea ematen diguna, eta elkarrizketetan gaude, saiatzen ari gera, tramiteak burutzeko nahia daukagu, baina momentu honetan, ez ditxuko esan duen bezala, 0 inversiones. Ez nizun erantzun behar, baina, Igor, azki daia, zaudete gobernuan 9 hilabete. Eta ja beti izate beste zer eginen, o zer ez genuen egin, zer egin genuen, eta zer uste genuen egiteari. Bakarrikan galdetu izut, nola oden gauza zertaz izten zenuten. Eta jak la puntillita. Eskatu zuten hau, ez daki zer. Eskatu zituzten gauzak, egin genitun gauzak bidazoa pasalekuan, esan genien baiez ginela prest, hori egiteko, eta proiektu egiteko ere prest ginela, egiteko, eta beraiek esan ziguten beraien eskumenak eta Madrid eskatu behar zutela baimena gauz guzti horiek egiteko. Eta haren zaige hon ginen. Baina, hasi gobernatzen. Egia ez da dizut, Igor. Ostras, gai guzti hauek, Kostaseko gai guzti hauek, beti, zerbait esaten malimago, beti da aurrekoak. Jaude, gauz onak inditugu asko. Eta gauz esain onak ere zerbait badago. Eta zuek egingo duzute gauz onak eta gauz esain onak ere bai. Denok iten dituguna moduan. Baina hartu zezena adarretatik eta guazen aurrera. Guazen gobernatza. Gu laguntzeko pres ginen. Hemen guk han iseia ginen, hemen ez han negola iseia, esan izun hauteskunde galduta guk hemen ginela herri egiteko. Eta laguntzeko pres ginela. Daneatea irekita dago denetarako. Bai Kostaseko lurra japenak nola hauden, bai Kostasea jun behar baldin bagera baitare, jun behar bagea gobernu askola kambio klimatiko Adolf Uriarterekin hitz egiteko pres ginela baitare, eta gauz guzti horiek pres gaudela laguntzeko. Baina gure atiak irekila daude, eta herri egiteko pres gaude, eta laguntzeko. Eta lehenengo egunetikan hala esan dugu. Eta ez utzila atzeko urak, zeren gazteraz esaten moduan, haua pasa nuen modue molinos, guazen aurrera ikustea. Bale, hori mesedez. Eskerrik asko eta barkatu agian tono. Bai, agian denak lasaitzea egokia litzateke, zeren, hemen aipatzen dire, botatzen dire gauza batzuk, harridura sortzen dutena gutxienez ez, eta uste dut esandakoa, berresteko ez daukadala inolako arazorik, eta herri honetan gauza asko egin gabe baldin badaude ere, noski egiteko daude, egiten ari gera, eta landuko ditugu noski, 9 hilabeterena igual zenbaketan hasi beharko genuke, baino ez naiz horretan sartuko, egiteko dago dena, baina noski egiteko dagon horretan ez dire gaur sortutako beharrak, eta aurrez
ditugun gabeziei erantzutea, noski, heldu hartzaiola heltzen ari gera, gaur hilabetero egiten dugu udalbatza bat, eta hilabetero ekartzen dire onera proposamenak gero landu egiten ditugunak, eta hori da gobernatzea. Baina gobernatzea esaparte elkarrizketateatik aratago tramiteak burutu behar dira, eta tramiteak burutze horietan badaude gabeziak eta badaude zailtasunak, eta noski nik aipatu behar ditut zailtasun horien nondik norakoak. Eta zailtasunetako bat, zehaz mehatz galdetu bazait kale batzuren inguruan, eta kale horretako bat zailtasun bada eratorritakoa, aipatu beharko dut, edo isildu egin behar dut. Aipatuko dut, eta uste dut aurrera begirakoan lanketan gabiltzala, serio gabiltzala, ez ditzuk aipatu ditu formalismoak egiten, kontratazioak martxan, lan egiten ari gerela bide egokitik, baina galdetzen baldin bazait, erantzun beharko dut, noski. Eta uste dut Noemik hitza eskatu duela ere, eta hitza emango diot berari. No, Zetorren bidasoa pasealekuaren arira, Josu eta biok askotan joan gara, kostaldeen zuzendaritzara, gauza askotan hitz egiteko, kirolaldeko aldea Labarra, erregistratu genuena Hondarribin eta bapatean airean gelditu dena, hor obra lizentzia bat behar delako proiektu hori aurrera ateratzeko, aurkeztu zelako modu digitalean, baina inoiz ez da agertu proiektu hori. Beti galdetzen dugu bidasoa pasealekuari buruz, eta esan zegotena da hori hain zuzen ere aurreko gobernu taldeari proposatu ziotela obra haiek egitea, baina udalak arduratu behar zuela mantentzeaz, eta erantzunik egon ezenez hortze gelditu zela. Beste arduradun batzu da denez, berriro esan beharko digu, eta ia lortzen dugun. Beste zerbait aipatzerik? Ongi baderitzozue, arratsaldeko 8:25 amaitutzat emango dugu gaurko udalbatza, gauzatxo bat bakarrik aipatu nahi nuke, datorren udalbatza, hilabeteroko azkeneko ostegunean egiten dugun horretan datorrena aste santuetan sartuta egongo gara, eta bezperan egingo dugu, martxoaren 27an izan ere EAEko hauteskundeak ere badaude, eta maien zozketa egin behar da martxoaren 25 eta 27 artean, eta beraz aprobetxatuko dugu udalbatza egiteko epe horien barruan, zozketa hori bera eta gainerako ditugun gaiak jorratzeko ere. Barkatu, eskatu da hitza jendearen aldetik.
Eskerrik asko gomendioagatik, kontuzekin ibiliko gera, baina elkarlanean jarduteko inolako zalantzarik ez daukat, ikuspegi osia bera horrela antolatuta dagolako, eskualde ikuspegi batetik, gogoratu nahi dizut, ospitala Hondarribiko lurretan dagoela, eta gu orain artean ospitala eta gure ambulategiaren inguruko ekarpenak egiten aritu gara, baina Hondarribitarrak ere Irun zentrura jun behar izate dute, bai larrialdietara eta bai hainbat espezialitate jasotzera, eta hori gaurko mozioan hitz egindakoaren aritik ere uste dut badaukala logika gaur aurkeztu denak, izan ere gure herritarren ongizatea lantzen ari gara, baino estruktura bera eskualdean osatuta dagoenez, noski gure herritarren defentsa egingo dugu, baino eskualde ikuspegi batetik ere jardungo gara, eta gure albide guztiak edo egingo ditugu Hondarribitarren egokiera. Etortzen dire Hondarribiko ospitalera. Bai, orduan, Hondarribira etortzen dira, eta gu defendatzen ari gara Hondarribiko ospitaleak eukitzea alik eta dimentsiorik egokiena, alik eta baliabiderik egokienak, eta horretan jardungo dugu, eta Irunekin ere lortu dugun akordiotako bada, ospitalea berari ere indartzeko saiakera bat egitea amankomunean. Orduan, uste dut kontuzekin edo bai, kontuz ez dakit, baina errespetuakin bai gure herritarren defentsan lan egingo dugula argi. Eskerrik asko, Xabier, ekarpenagatik. Eta eskerrik asko guztiei zuen ekarpena egiteagatik.